Arratsaldeon eta ongi etorri xistera.eus webguneko ikusentzule guztiei. Gaurkoan ikusten duzuen bezala Markinako Unibertsitate frontoian gara. Gaurkoan jokatuko baitira hemen xistera proiektuko 2016 urteko final handiak. Eta gaurkoan horretarako final handi honetako emankizunean hemen beti bezala Felix Espila daukat aldamenean. Felix, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri final honetara eta orain ikusiko dugu gaurko egitaragoa, jada neskak prest dira jokatzeko, gazte mailako finala, Goixerri eta Mantzizidor gorriz jantzita, Etxeberri eta Laborden aurka urdinez, gero Miguel Angel Bilbauri omenaldi bat izango dugu, eta omenaldi horretan parte hartuko du Markinako abez batzak ere, eta gero azkenik nagusi mailako gizonezkoen finala, Narbarte eta Eki gorriz, Antxon eta Antonen aurka urdinez. Hasiera baten, nesken ikuskizuna eta bi final handi. Bai, proiektu honetan neska pesartzen dinez, pentsauen du makirielatxu jokatu, neska gaztikin, pizkat ikusi dizen jentia, badagoela etorkizuna neskakin bai, eta jokatuko du kiniela bat, eta jentiek ikusi dizen ondion gaztia dira, baina etorkizuna badagoela neskakin, ikusiko du zeitzen duen. Aipatuko dugu, kiniela formatua jokatuko da, 6 bikote hariko dira jokoan, 15 tantorako kiniela izango da, horren bestez 6 bikote, hasieran bat eta bi bikotea jokatuko dute, tanto egiten duena jarraituko du, hirugarrena sartuko da, tanto egiten duena jarraituko du, laugarrena sartuko da, eta horrela etengabe, bikote batek 15 tanto egin arte. Bai, horrela jokatzen da, ezta, kiniela hori. Eurentzako batzuentzako izango da esperientzia berri bat, ezta? Igual hotxute hongo dira, igual partidoko jokatzen olakoa, baina hone kinielak sisteran txarpeketa osua semifinala jokatu dira zera kinielak, eta ostotzien zet eta jokatu herri batzuetan zet eta finala, baina ikusi zela jentia, ze moduten urte askotan jokatzen da eta jokatzen duen Ameriketan kiniela, hori jentia ikusi dizen gauza barri bat. Hor ikusten ditugu gaurko lehen pilotariak, nesken pilotariak, eta orain aurkeztuko dituzte gaurko pilotariak. Gogoratu, 8 eta 12 urte bitarteko pilotariak direla, gazteak, 8 eta 12 urte, baina ikusiko dugu etorkizunezko pilotariak direla, izan ere berotze ariketan ikusi ditugu pilotari ederki jotzen ziotela batzuk. Hasi barri zedia, ezta? Herri desberdinekoa dira, momentos, ikusteko izena azken behin proiektu honetan herri diferentietan neskak hasi dira jokatzen zesta punta, eta hori azkenien ikusi niregula, zematan neska gisa jokatzen duen, beti hongo da maila hobia, eta hasi berri izen da, lehen esan duzun bezala, beroketa gehitzen ondionea, ikusten da, maila badukela, ezta? Eta hor ari dira aurkezpenak egiten, gorriz jantzita lehen bikotea Izaro eta Naia, Izaro Beotibarretik 11 urte eta Naia berriatuakoa 12 urterekin. Urdinez jantzita bigarren bikotea Erika Markina Semeingo 8 urtekoa eta Eneritz Danok bat Mutriku taldekoa 12 urtekoa. 3 zenbakiarekin Elastiko Txuriz Laia Gazteizkoa eta Maili Beotibarkoa 12 eta 9 urte urrenez urren. Berdez jantzita laugarren bikotea Katxalin Ereñekoa 10 urte eta Uxue Gazteizkoa 10 urte ere. Urdin ilunez jantzita 5. bikotea Maite Gazteizkoa 11 urte eta Arai 9 urte Markina Semeingoa, eta azkenik naranja koloreaz batetik Irati Ereñekoa 10 urte eta kiniela osatzeko beste neska bat falta zenez, Unai hariko da Markina Semeingoa, honek ere 8 urte izango dituela.
12 pilotari, 11 emakumezko eta mutiko bat. Eta hor jada ikusten ditugu une batetik bestera hasiko dela, bueno, izanez ja hasi da kiniela, lehen eta bigarren bikotea lehian, horra Erikak ongi eta lehen tantoa. Bai, bueno, Erikantzako esperientzia handixe da, ezta, 8 urtekin honako kiniela bat, jente aurrian jokatzea, esperientzia berri bat da, ezta. Eta nik usten dut, gaurko una goguan edukiko dagoela urte pilo baten, ezta, gaurko ikusten da oso nerviosa dauela, beran amakin ona, da ez da izen gentian aurrian jolastuz, oso ondo jolasten du, nik esarri hemen ostiraletan funtzioen gabinoten danean, bukatu, bueno, iuntzian, gabian bari, baina ja gaba gaitzen da oso sasoz da orduan, eta hartzen dau zestua, eta kantxa urtatzen dago, beti ostiraletan hemen partidu duten direnean, gero, bera kantxaken da oso posik, ez da, eta gustora, eta baina, bueno, gaurko unia oso berezia da egune, eta berdan errezin jokatzen dau, eta jente pilo bat ikusten, eta, bueno, nerviosa. Eta ikusten dugu, bueno, goratu gaurko emankizuna, xistera.eus webgunetik ikusi ahal izango duzuela ohiko legez, baina baita euskalpilota.com webgunetik ere, eta aboutbascountry.eus webgunetik ere, haiek ere ausartu dira gaurko final handi hauek euren webgunetan ematen, eta horren bestez eskerrak eman nahi dizkiegu eurei ere, eta baita Euskalteli gaurko eta xistera.eus webguneko babesle izan dena, eta horra ikusten dugu 3. eta 6. bikotea lehian, eta aspaldiko partez pilotakada batzuk ikusi ditugu, izan ere pilotariak hotz aritu dira lehen puntuetan. Normala, ez da, edade horretan, eta, bueno, ondi ikisten da, ez da, hasieri da, eta ikusiko dugu, ez da, ondi urte pila bat duke ikisteko, eta, bueno, ondo torrikoako, ez da, esperientzia hau, jokatzia, esaten moduan, jente aurrian eta hori, goguan ikiko daue, hainbeste publiko eta jokatzen kiniela bat. Eta hori, esan behar nizun, formatua ere berria dela eurentza, izan ere orain arte, partida jokatu dituzte soilik. Hori da, ez da, gauza diferentia, ez da, nik usten do, karo, kiniela pasatzen dana, oen paso dana, ez da, tantoa galtzen duzu, eta beti atzera jute zara, ez da partiduan bezala ondi jarraitzutu bertan eta berotu likezu. 3 bikote itxaroten, eta jokatzen 4. bikotea. Osea, oso atzera zoazela. Karo, hori pasatzen da, ostabe otzien azte zara, eta orduen kiniela jokatzea o partidu jokatzea desberdina da. Kinielan beti enbirdezuna da, alde egin du, bueno, ez tanto itxe, baina ez rematetan, bizkate enbidana da, eutziz, segurua jokatu. Zera partidua, dauguzu aukera, ze partidu 25, 35 jokatzen denez, dauguzu aukera itxe hasiera hotzauki, rekuperetako, ero berotzeko, ero kontraizu bizkate ikusteko zela jokatzen dauen, ze komenia askun, dana, gauza horrek, hemen kiniletan ez, hemen galtzen baduzu, izu, noa zuen izan. Eta bost bikote atzetik, eta orain ikusten dugunez, Izaro eta Naia min handia egiten ari dira, sakez, baino orain luz egin duenez, zuzenen txarra izan da eurentzat, horren bestez, 3. bikoteak jarraituko du, eta kasu honetan 6. aurka. Hemen diferenti dana, karo, berak indau pasa, eta pentsa du, bigar sake dagoela, baina hori partiduta izan da, kiniletan ez, kiniletan izan da sake bakarra. Orduan, lehenengoa itxeman duzu motz, ero luze, ia falta izaten da. Horra ikusten dugu 6. bikoteko Irati 8. zenbakitik erantzuten. Eta 3. bikotea ez dute elkar ulertu, eta 6. bikotearentzat tantoa. Bueno, ez da berdina entrenamentoain honako gauza jokatu, ez da, honako exhibizio bat jokatzea. Orduan, garo, ikusten da bizkat galduta dauzela, baina, bueno, ikusiko dago, ez da, hori azkenien hemen danak ez di jaixoten jakin, ez da, azkenien
azkenien emi dauna da jokatu eta praktikau, eta bueno, urtetik urta, jungo di mejoretan, eta ikusiko dugu, aurra begire jumi da. Eta bigorren bikotearen tanto honekin, zeigarrengoak kanpora joan dira eta sartu dira berdez jantzitako Katxalin eta Uxue. Sakea ongi erantzun, ez pena izan da eskura zuela zirudien, baino ezin. Bai, bueno, ikusten dana, 8 urtekoaz ikusi izan, sakia ateratzen dauen, ikusi mida, zelako postura, da, bueno, laute zazpien bitxartien atatzen dago, oso ondo. Lehen bikotea, 4 tanto, bigarrenak ere 4, hirugarrenak ere 4, laugarrenak eta bosgarrengoak utz, eta seigarrengoak 2, berdintasuna markagailuan. Berdintasuna nabari, hor, Izarok ongi atzera, 8tik airez, ongi erantzun. Eta Bai, jaikizitza, pelotia sartu eran, ja behin ikusten bada urtetzen bada zestati eta barri sartu, falta izaten da. Ikusi da, oso ondo ikusi da amenatzetik, eta bueno, epai ikusi da dute falta. Bosgarren tantoa gorrientzat, eta aipatu erren izuela lehen, guztiek oiko otarra dute, txurizko aurrelariak izan ezik, fibraskoa. Bueno, desberdin ez da, honea eta dau ez da, bueno, ikesteko ondo da, ez da, nik gero profesionalo aurrera behira, ez dakit zelako zestuki jokatu da, nik, bueno, hone unbientzako bizka kostuak ketzeko, ondo izaten da, ze, garo, beste zesto horrek, minbrezkoak eta zera, eskuz eitzen danez, kostua dauka, Seigarren tantoa egin dute orain hirugarren bikoteak, Laiak eta Mailik. Eta goratu 15 puntutarako kiniela dela, formatu berria neskentzat, baino Xistera proiektuan, zirkuitoan finalerdia jokatzeko forma izan dena. Bai, hori zen da, ez da, bueno, umi epeia posit horri da, hau formatu hori sekulo eruentzako oso diferentzia danez, nik beste dut gustora etorri dira, ikusteko ja, zer deitzen duan. Ondo atzera bota, saltoarekin ezin pilota hartu, eta hirugarrengoak, 7 tanto egin arren, orain atzeruntz. Eta orain jokoan, 5. eta 2. bikotea, Erika Eneritz 2. bikotea Urdin Argiz eta Urdin Ilunez, Maite eta Arai. Eta aipatzen genuena 8 eta 12 urte eta jatorri ezberdinekoak, Gasteiz, Tolosa, Berriatua, Markina, Mutriku, Ereño, toki asko. Bai, hori bidean ez da, diferente, karo, herri batetik bari, bizkate aukera eman herri desberdinei, neskei jokatzeko gaurko unien ez da, eta bueno, da gero aurrera begire hoxe bi, ez da, nik usten dut herri desberdinek eta neska desberdinek jokatzia aurra begire txapelketan bat, oso zer jokatzeko, nik usten dut ondo etorriko dela, da bueno, eta eruntzako gaurko une, lehen esaten honarine, oso ondo etorriko da, zaila urrengo urtietan eurek ikisteko be, hori esperientzia hau urrengo presto ongo dira, onako kiniela bate jokatzeko, ezta? Eta purka, bai bigarren bikotea eta lehen bikoteak, orain 3. bikoteruntz hurbiltzen 6 puntu ditu lehen bikoteak, 5 puntu bigarrengoak, 7 lehen zailkatua den 3. bikoteak. Eta 6. bikoteak hor iratik ezin izan du pilota hartu eta berdintasuna. 7 puntu lehen bikoteak eta 3. Bai, bueno, Xisterako txapelketa irten da, edadi eta aparte, bueno, ikusten dana da, txapelketan jokatu dagoela berritxuko, Naia, karo, ikusten da beste nivelua daukela.
Da, erretzo, badabil, ondo dabil, ez da... Saketik mintza sendo eta min handia egiten. Ba, eta gero badaki jokatzen, ja, esperientzia badauke, eta... Aurre hartu dute jada marka gainoan, eta orain bi tantoko abantaila lortzeko aukera. Ba, Lehen eta bai, hirugarren bikotea. hori da. Baina, bueno, azken behin emabostea jau bidau eta hone ba, ikusiko du ja ze pastenan. Eta batez ere, eurentzat ere, lehen aukera ez dugu esango, baino hainbeste jenderekin jokatzeko, izan ere, gogoratu, gaurko egunerako, herri ezberdinetatikan, autobusak antolatu dira, hemen, Markina Semingo Unibertsitate pilotaleku honetan elkartzeko denak. Ba bai, bueno, badoia, geldiro, ba, frontoie beran itxura hartzen, da, jente pilo bat. Bueno, bukatu da bola. Eta azkenean, 10 tantora izan da kiniela, aipatu digute 15 zela, baina azkenean 10era egin dute. 10 puntu egin dituzte Izaro eta Nahiak, 5 puntu, 7 puntu, laugarren bikoteak huts, bosgarrenak bat eta seigarrenak 2. Eta horra gaurko pilotari guztiak zaletuen txalo zaparra da jasotzen. Eta izan ere ikuskizuna, ez da izan aurreko astean Tolosan izan genuen ikuskizun bera, baino zaletuek gozatu dute eta erakusten dute txalo zaparra da hauekin. Bueno, ez da, lehenengo esperientzia da hau. Aurra begira junbida, hau da lehenengo esperientzia ez da, honentzako. Eta amendik urte betera ikusiko dugu, ia ze maila ematen dauen. Eta urte betian, nik uste du, maila askoz behobeo emongo daula. Eta horra gure Juan Carlos Ibarretxe lankidearen gana doaz gaurko kinelako irabazleak, Izaro Beotibarrekoa eta Nahia Berriatuakoa, hortxe jada prestatzen gure lankidearekin eta elkarrizketatuak izango dira oraintxe bertan. Juan Carlos, zurea da hitza. Hemen gaude gaurko kinelako irabazlearekin, Nahia Kalbo eta Izarorekin, zorion abioi. Eskerrik asko, eskerrik asko. Bueno, Izaro, zu hau da lehenengo aldia zizterako jaialdi batean parte hartzen duzuna, zelan sentitu zara? Oso nerviosa neon. Nerviosa, baina, garaipena eskuratuta pozik, Bai. Zu Nahia, nola sentitu zara, zu ja ezagutzen duzu frontoi hau, markinakoa, hemen hurbilekoa zara, zelan ikusi duzu kinela hau? Nahiko erreza izen da, ze... Zakarekin min handia egin duzu, Bai. Eta da... Ni berez atzin jokatzeo, baina eta ordu nindarra auketu. Eta nola ikusi duzu diferentzia hau partidetatik kiniletara jokatzera? Ja, ohituta zaude, lehen ere jokatu duzu inoiz kiniletara? Bai, jokatu zauke, baina niri partidu gehiago guztete jate. Ze, igual, txarto bazabiz gero, hobeto aldozu segidu. Mejora guain zeinke, baina kinieletan da, faieten bazi urten, baina, ondo. Eta zu Izaro, ere partida gehiago gustatu, ala kinielak ere gustuko duzu? Ez dakit, porque partidak guaindik ez ditutin. Oso ondo, eskerrik asko eta ospatu garaipena. Dale, agur. Agur. Hauek izan dira garaile nitzak hemen Markinako Unibertsitate pilotalekuko kantxatik bertatik. Juan Carlos, eta orain une batetik bestera hasiko da gazte mailako finala. Gogoratu gaurkoan gazte mailan Goixerri eta Mantzizidor gorriz jantzita hariko direnak eta Etxeberri eta Labor urdinez jantzita hariko direnak. Gogoratu, Goixerri eta Mantzizidor izan dira Xistera zirkuituko sailkapen nagusian lehen postuan amaitu dutenak, eta Etxeberri eta Laborde bigarren postuan amaitu dutenak, eta horregatik gorriz izango dira lehen sailkatuak eta urdinez bigarren sailkatuak. Hemen gazte mailako sailkapenak
dut, eta aurrelarietan Goixerrik 61 puntu erdietsi ditu zirkuito guztian, 4 jaialdi jokatuta, eta Ibani Etxeberrik 59, beste 4 jaialdirekin, 61-59 Goixerri nagusi izan da zirkuitoan. Bai, nik uste dut azkenien finala egi gaudine, onduen ebili ginen, ez da, txapelketa osoan Goixerri eta bai Mikel Mancisidor oso ondo ebili dira, eta nik uste nik gaina mehundile gitxitxik hobetzen, ez da, azkenien sistema haukiniela oso desberdina da partidutik, eta nik ez dut hasieran igual, ez dut esaten flojo, baina igual pizkate urduriz da, sistema hori esan jokatuko da, baina azkenean nik uste dut txapelketa osoa oso ondo jokatu daula eta merezitxe dauzela finalian. Eta atzelariei dagokionez, Mikel Mancisidorrek 61 puntu erdietsi ditu, eta Teo Labordek 53. Aldea ere nahikoa. Bai, nik uste dut, ACM bardina, ez da? Nik uste dut oso ondo jokatu daula txapelketa osoa atzelari bisiek, eta aurrera oindala pare bat hile betero, San Juan de Luz eta Donibane Lutzune jokatu benien finala, alkarren kontra jokatu ben atzelarixek, eta emomen kriston exhibizion izan, nik uste dut kriston partidua jokatu bela bisiek, eta Mancisidor irazi zuen, baina nik uste dut gaur egun etorkizune badaukela, nik uste dut gaztia dira, eta aparte eskobisiek eta solte jokatzen duela, pelota asko sartzen dagoela, eta, ikusiko dugu, hau da final bat, ikusiko dugu zean etorri dian, ez da? Azken behin final baten ez oso jokatzen, normalia jokatzen duzu modu bezala, zen oso presiño haundia da, hau da, sisterako final haundia, zirkuitoko txapeketa irabaztai, orduen presiño ikiko dago, baina ikusiko dugu. Izan ere, Goixerri bigarrena eta Mancisidor zirkuito osoan onenak izan dira, baino urteko pilotari onenak izateko gaur irabazi egin behar dut. Hori da, ez da. Ez da bakarrik aiegetia zera, lehenengo, ostotzien azkenien kontuan hartuko dana, esango da gaurko irabazali, ez da. Hor ikusiko da, sisterako gaztien mailan, zein txapelduna. Eta gogoratu, ikusten duzuen bezala irudietan, final hau 25 tantutara izango da, helduen moduan 25 tantotara izango da, ez da setik izango final handian partida hasieratik amaierara arte, ez da erdibituko 3 seteta, 2 setetara, ez, hasieratik amaierara 25 tantotara iristea. Hori da, ez da izango seteta, Markinen ni neu bentzat, oitxura gisa duke partiduak zeta baino, eta hor erabaki zen azkenien jokatzeko, partidua jokatzeko era jokatu, ez zeteta, eta ikusiko dugu, nik usten dut azken behin, zeteta pasatzen dena da, aukera igual, nahitxe lehenengo zeta txarto jokatu, aukera da guzu biharna ondo jokatzia, eta gero iruaztia, ez da? Eta igual azkenian ikusten duzuna da, zetetan da igual, lehenengo zeta errez galdu duzu, eta bigarrena ez du, eta azken behin ikusten mazu tanteo hori, igual, zet bat iruazi dauna, asko tanto gehiagin dauna, beste bisek iruazitxe baino. Da orduan, partiduetan hori ez da pasatzen, azkenien tanto gehiagin dauna iruazten du. Tolosan gertatu bezala, okerrez banaiz, gazte mailan, aurreneko zeta 13 eta 6 galdu zuten bikote urdinak, bigarrengo zeta irabazi zuten, eta hirugarren zet erabaki horran ere 5 eta 4 nagusitu ziren. Horren bestez, partida gaizki hasi, baino garaikurrarekin amaitu zuten. Claro, hori bentaja hori ez dio balixo, zia beste zeta amaitzen daniel lehenengoa, ez da balio zema tanto indezun, bakari balixo dau, iruaztia, ez da? Eta hori da, ez da, lehenengo irazi dezu, ez da ardurei zemate tanto indozun, baina kuestioa iruaztia. Eta hor pasau zen, erratzi irazi zuen lehenengo zeta, baina biharrena galdu zuen justu-gustuan, da hirugarrena ben justu-gustuan, baina irabazle beste bikote.
Eta horra jada gaurko epaileak, pilotariak deitzen, eta une batetik bestera aurkeztuko dituzte gaurko pilotariak, Goixerri bigarrena eta Manzizidor biak danok bat taldekoak, mutrikuarrak, eta kasualitatez urdinak biak luzean taldekoak izango dira, talde bat bestaren aurka, danok bat luzean aurka. Bai, iparraldeko eta Gipuzkoarrak, Motikuarrak, biak dira Donibane lotzuneko urdinak eta gorriak Motikuarrak, así que, bueno, kasualitatea. Lehia ia zena izangoan. Guazen pilotariak ezagutzera, Ekaitz Mendizabal Goixerri bigarrena, mutrikuarra, 89. urtean jaiota, eta gaurko aurtengo palmaresa barkatu markinan irabazle izan zen, eta gero hiru bider izan da Euskal Ligako txapelduna, eta baita hiru bider Euskal Herriko herriartekoen txapelduna, eta baita Grabniko txapelduna. 89koa izan arren palmares polita. Bai, oso ona, ezta, Goixerrik fakultatea dauka, nik uste dut ilusioa jokatzen duela, eta beran maila erakusten da, txapelketa osoan, da bai, ez txapelketa arau, txapelketa askotan, beran maila oso ona daukala, beran edadien, eta bueno, baduka ondioek, aurra begire baduka ondioek gaztia izeneran mejoretako ondioek gauza asko pila bat, esperientzia hartzeko, eta bueno, momentoz, maila horretan oso ondo dabil, da ondo jentia erakustotza, bueno, aurra begira mejoreko dela. Bere bikotik idea gaur, Mikel Manzizidor, atzelari gisa hariko dena, hau ere mutrikuarra eta urte berekoa, 1989. Urtean jaioa, eta bere aurtengo palmaresa mutrikun, bere herrian bertan txapeldun izan zen, eta baita Donibane Loitzunen ere txapeldun izan zen, hau ere Grabniko txapeldun izan da, eta Euskal Ligako txapelduna, eta baita San Gregorio txapelketan ere, kasu honetan azpi txapeldun izan zen. Honek ere palmares polita. Bai, nik asko gustatzen zaiz, da? Mikel Manzizidor atzelari, bueno, azken behin nik dana ikustetxua, baina ikustitxa dagoen atzelari xatik jokatzen duen moduen Mikel Manzizidor asko gustatzen zaiz, da? Nik uste dut, esaten da, ondio gaztia da, eta Goixerri moduan, ez da, urtiak aurrera dukez, eta esperientzia onako finaletan eta aurra begire, nik uste dut berak hartuko daula esperientzia, ez da, eta seriotasun bat, eta nik uste dut badukela etorkizun begirea, ze nik uste dut pelota asko sartzen dut, esan dut bezala, errebesa dauke ikusgarrixe, eta eskumiekin defendidu itzen da ondo, da rebotien nahiko ondo itzen da, así que nik uste dut nahiko kompleto pelotariz, nahitxe errebesa normalien gehiago usau, beste eskumi baino, baina nik beste dut pelotari oso kompletua dela, eta ikusiko dugu gaurko unian, ez da? Gero ez bakarrik gaurko unian, aurra begire datorn urtean, seguramente igual beste maila baten jokatuko dau, da ikusiko dugu ze itzen dauen. Eta urdinez, Iban Etxeberri, urdinek izango dute lehen sakea, txapak ala erabaki duelako, Iban Etxeberri, aurrelaria, Donibane Loizunekoa, bi parraldekoak urtebete zarragoak dira, biak 88. urtekoak, eta Iban Etxeberriren palmaresa, 2016. urteko Andoaineko txapeldun, eta iparraldeko junior mailako txapeldun, eta Frantziako txapeldun, kadete eta lehin mailetan. Honek ere palmares polita. Bai, hemen ez da iziten kasualidadia, ez da? Eta hasi da partida, eta horra Ekaitz Mendizabal Goixerrik pilota utziz. Ez da iziten kasualidadia, ez da? Azken behin, normalien pelotari honak iniela suerte pizka peixetzen da, baina azkenean suertia zein ikutzen dago, pelotari honak, suerte gehiago, ez da. Luzera, kiniela bat jokatzea, ikuleik batzuk suerte gehiago beste baina luzera, azkenean pelotari hobatxuena dena, horroten dira, eta honek izen di beste baino
txapelketa osoa, baina besti baino hoba eta hori etxidaz finalien. Eta Iban Etxaberriren bikotea gaur, Teo Laborde atzelaria, Donibane Loizunekoa, 98. urtekoa, eta bere palmaresa, Mutrikun azpitxapeldun, Donibane Loizunen ere aurten azpitxapeldun, eta hau ere iparraldeko junior mailan txapeldun, eta Frantziako txapeldun arrobi mailetan. Bai, ezauten azta, txapelketa osoan ikusitxuaz, jokatzen honen laurok eta nivel handi bat emon dago, ezta? Hau esaten dagoena, final handi bat da, Zisterako txapelduna menditzi urtengo dago, eta orduan bastante presio dago, eta ikusi bida hori nervio hori hasieratik zein hasten da ondo, aretxik normalien egingo dago aurrera, ezta? Bi eta huts gorriak aurretik, horra Manzizidor, atzera, Etxeberrik pilota hartu eta atzera, Amarretikan Erantzun Goixerrik, atzera, Amabitik Erantzun Labordek, Goixerri berriz ere bigarrena, 8tik atzera, Amaikean ezin hartu Teo Labordek, 3 eta huts. Sartzaile, Laborde pelota asko sartzen du, hasiera kaskara emoan igual lehenengo kiniera jogatu banien bizkat, baina aurrera jokatzen hasi jundanien pelota asko sartzen du, eta horredi lehenengo tanto nervioso finala eta hori ezta. Nik uste dute tanto batzuk gisa jokatzen da honien, beste partidu bat ikusiko, no pentsau. Eta hor, hartu du pilota Etxeberrik, eta berriz bigarrengo aldiz, txapaz bera, 4 eta huts, eta gogoratu gaurko emankizunean Euskaltel dugula babesle gisa, eta gaurkoan final handiena denez, emankizun berezia egiten ari gara, eta errepikapenak ere ikusgai dituzue. Zuei alik eta informazio gehien emateko asmoz. Bai, oso ondo da, ezta, errepikapenak ikusteko jentiak eta askotan hau pelota hain askarra izaten da, igual galdu itxen duzu askotan. Orduan errepikatzen emon eskero, beti aukera gisa duguzu, zelan tanto amaitxu dauen, zelan galdu dauen, azkenean. Atzera Manzizidorrek, Teo Labordek aire sartu Amaiketeak, atzera Amaiketik berriz ere Manzizidorrek. Honek atzera, baino Amaikean Labordek airez, atzera, osta, frontoi barruan ipiniz, atzera berriz ere Manzizidorrek, airez amarrean Etxeberri, gora, 5 eta huts gorriak aurretik. Frontoia bizkata exigentia da, ezta, 50 metro daukaz, eta orduan ez da igual frontoia segun ze pelota dauzean, izelik bizizio motela, baina, ez da pelota niko ona dela. Baina, karo, exigentia zen edan, atzeko zuloa nire da pelotia bota, eta bizkat altura hartzea juten nien, askotan hori, ez da, goiko toldura, o eskarreko hormatik gora, ero goiko sari, eta orduan kontu zeuki bide hortxe. Goixerri bigarrenaren sakea, Etxeberrik 5etik, atzera, Amabitik, ongi erantzun Manzizidorrek, Amarretik, Labordek, atzera, ongi Amaiketik, Manzizidor, osta, Amabian hartu du Labordek, 9tik, Manzizidorrek, atzera, Labordek 13tik, honek ere atzera Goixerri 6tikan pilota hartu, utzi, eta bi pilotarien tartean 6 eta huts gorriak aurretik. Tanto bikaina eta zaletuen txaloak ere, apurka frontoiak ikuspegi ederra dauka. Beti baleo horreta beste modu batea jokatu egin ganduka, ez da? Ni usten dut barrun dauena, ikusten dauenean horren beste jente begire, tensio hori daukuzuna korputzan beti egoten dela. Ez da berdina, jentia ikustia, hainbeste jente ikusten zaurie, eta animatzen, da ez egoti, ez da, jentia ez dauenean, bizkat triste izaten da. Hotz egoten da pilotaria ere, horra Goixerri bigarrenaren sakea luze, eta horren bestez bigarren sakea izango du. Hortxe Goixerri bigarrenak,
sakea, osta barruan ipini, 13-tik Labordek, atzera, 7-tik erantzun, Goixerri bigarrenak, 12an Labordek atzera, 10ean, Manzizidorrek, atzera, barruan, 13 atzeko paretetik gertu erantzun Labordek, 6an hartu, Goixerri bigarrenak atzeko Ormara, 9-tik erantzun Iban Etxeberri, 9ean hartu, bipareta kanpora, 6-1, lehen tantoa urdingintzat. Bueno, ondo da, ezta, pizka partida portu utz bat zen dago, Goixerrik naukeri uki dau, Ormarik ondo, claro, ondo sartu dau, aurra bila junda, da ondo botatzeko aukeri uki dau, loke pasau, batxartu bota dau, ez da kanpora bota dau. Baina 6 puntuko abantaila izateak aukera hori ematen dizu. Bai, bueno. Konfiantzak jokatu dezakezula eta akats bat egin dezakezula. Bueno, nik azkenin akatza zen da, ezta, baina, bueno, ondo botata izan da. Eztan laukadrun hartu. Arriskatutako pilota, ongi jokatuta. Ez da, han, 7 kuadrun hartu txarto eta botatzen duzune kostaua, zin tuia omia, ezta. Azkenian laukadrun hartu da, eta aukeri ukideu tantu eitxeko, ondo botatzen da normalien kostaua, eta orduan bota dut txartu etatza. Atzera Manzizidorrek, atzeko Ormara eta 7-tik Etxeberrik. Atzera 8-tik. Erantzun Manzizidorrek, atzera Labordek 10-tik. Eta horrezin izan du Manzizidorrek pilota hartu, 6-2 urdinak hurbiltzen. Hori diotzut, ez da ikusten oso, ja zidez pizka sartzen urdinepe, pelote hori, euren buruzta emongo, horrek gainabe, iparraldeko fizikamente oso ondo preparatuta etortzen dira gainabe, eta azkenengo tantura arte burrukan ningo dugu. 25 puntutarako partida, horra Etxeberriren sakea, erantzun 11-tik. Manzizidorrek, osta. Bai, palo jo dut, pelota ikusi dut, pentsaute urte nimitzala, baina barru egon da. 8-tik atzera Goixerri bigarrenak, Teo Labordek 11-tik. Atzera, honek ere 12-tik berriz ere Manzizidorrek. Atzeko bi pilotarien jokoa ikusten ari gara. Atzera, Goixerri sartu da orain 7-tik, honek atzera. Atzeko Orman jo ondoren, 9-tik Etxeberrik erantzun. Eta hor eskatu badio Manzizidorrek ere, ezin hartu, 6-3. Pizkate Manzizidor eskatu indau, baina pizkat lento ebili da, Mikel, Ni pestot, eurek urduri dauzela hon, horre peloto gaina, Goixerri sartzeko modu neukri dau, esku neukri dau, baina nervioso. Ni pestot... Nik uste eskatu diola, baina uste zuela Goixerri bigarrenak hartuko zuela pilotari. Bai, baina, bueno, eskatu eskeo normalien presto. Joan inbertzera. Bai, joan inbertzera, eta pentsatu sartuko gola Goixerri, baina zuk eskatu dizu. Ez da bardine, ez badezu eskatu pentsetan sartuko daula, beste gauza da, baina eskatu induzu eta orduan nomizu prest. 13-tik erantzun Labordek, Goixerri bigarrenak 6-tikan, atzeko Ormara, 8-tik Etxabarrik erantzun. Ongi Manzizidorrek 13 zenbakitik. Aires 10-tik erantzun. Teo Labordek 11-tik. Manzizidorrek atzera. 13-tik erantzun Teo Labordek. Berriz ere atzeko pilotarien jokoa. Teo Labordek 11-tik. Aires hartu eta atzera. Aires ezin hartu Manzizidorrek, 6-4 hurbiltzen urdina. Bai, ikusi ez usta, hasiera kaskara inda urdine, baina txapelketa osoan ondo jokatu daue, eta gaur, azkenin erakutsi mi daue txapelketa osoa 6-txik finala aia odian, ezta? Gerriko eta elastiko gorria defendatu egin behar da, presioa hori daukatu. Eta final bada, ez da edozelako txapelketia. Eta horra, Goixerri bigarrenak partidasi moduan, sakea hartu, Aires eta pilota dejadan utziz, 7-4. Goixerri goi dugu, ezta? Arma hori dugu, sakia ondo atatzen espadezu anaurrian badaki normalien bukatzen, txarto ondo urteleike, baina, bueno, normalien ondo urtetetze eta kontu zeukibida sakik. Zederki utzi duen pilota, errepikapenean ikusi dugun bezala, zederki, eta horra ezin Etxeberri eta Laborde heldu.
hon ikusiko da, hemendik aurra, partidu egongo da, ja, bizka nibeldu da, ez da olomesteko bentaja, eta ikusiko du ja zepasten da. 7-4, Manzizidorrek atzera. Utzi Etxeberrik eskatu diolako Laborde, baina azkenean Etxeberrik erantzun. Manzizidorrek atzera. Etxeberrik bederatzitik erantzun. Atzeko hormaren laguntzarekin. Ta erantzun Manzizidorrek atzera. 13 erantzun Teo Labordek. Manzizidor 8tik. Laborde pelota asko sartzen du, da hor ez di pelota erratzak, hor atzeko hormia guztien duzun hain urran. Etxeberrik, txapara, 8-4. Ondo botata baina suerte eskasa. Lehen be botado bat, eta beko toldora, da hone txapa. Bi beko toldora eta orain txapa. Da aukera honakin, ez da eski botata, ondo botata, baina txartu urten. Da, orduan, horre, tanto batea jun, bestea jun. Lau puntuko aldea, orain. Hortxe errepikapenean ikusten dugu. Txapa, osta. Baino, txarra. Gogoratu gaurkoan. Gipuzkoarrak iparraldekoen aurka jokatzen ari direla. Gorriz mutirkoarrak eta Donibane Loitzuneko luzean taldekoak urdinez. Horra Teo Labordek, Goixerri bigarrena barkatu. Lehen sakea luze egin ondoren. Bigarren sakerako prest. 11tik hartu eta 10tik jaurti pilota. Airez hartu. Ongi hartu du hor Goixerrik. Eta Etxeberrik erantzun nahi izan baldin badio. Goixerri heldu eta tantoa berak egin. Bai, iarri hotza, ze azken indau aukera bat ez indau. O zabalea jun, o barrura jun, ze bizita sana iago. Orduan junda, direkto junda barrura, pentsatzen dejada botako zala, ailegatu, eta gero bera tantu egin. Gainame, ez da muestrari pez egin zabalea jutia, estotzien normalien jutesa raia hori kontrakantxan dagoen raia horretean jutesa, gero ze aukera noa motatza doien, jutesa, baina hori ez, hori junda zuzenien berta, eta iarri hotza ze botako zan, da gero berak aukeri. Etxeberrik, bi pareta, barruan ipini, 9-5. Espetakularra izen da. Perfecto bota dau, veloziadekin, justo txapan gainean, barruan, eta bera Goixerri sakekin kontu zibilibiko dau, ze bestia arma hori baduka kostauakin, dejada o hormabikoa, así que sakekin kontu zibilibiko dau. Modu bikaina lehengo kako txartean akatsa konpontzeko. Bai, hori da, ezta? Hori berape kontroletuko da Goixerri, ia sakekin ezin dagoela edozen atea. Kendu mitzala aurrera izan, ostotzien problema duko txule. 9-5 gorriak aurretik. Horra Teo Laborde 10tik. Atzera Manzizidorrek hartu eta honek ere atzera. Teo Laborde 13tik. Goixerri bigarrena lauean hartu eta atzera. Atzeko hormaren laguntzarekin. Gora Teo Labordek 10-5 etzen pilota erreza. Hartu du, baino sentimetro gutxingatik gora. Bai, ni uste du gainabe txitxaka ingo gala, zabala urtengo horren beste pelota, baina bera preston da, hori bida, preston bizu. Ze pentsaten mozu, ezin dut erun, orduan ez duzu erungo, baina pentsate bera onda prest, urtetzen badau pelotia, eramateko eta hori dau. Alegin du da, txartu urtetza, goiko toldura urtetza, baina preste egon da, beti preston bida. Hor zailena, pilota irten den moduan erantzutea, hori egin du, baino gutxigatik gora joan zaio. 12tik Teo Laborde berak erantzun 10-tik Airez Manzizidorrek hartu eta jaurti. Teo Laborde 12tik atzera. Manzizidorrek 9-tik atzera. Teo Laborde 13-tik ongi eta atzera. Manzizidorrek 9-tik honek ere atzera. Teo Labordek 12tik. Goixerrik bozean hartu nahi, pilota eukitu eta 10-6 urdinentza tantoa orain. Ondo jundazta, baina pentsetan onda ze jugada bota, tantu zelan egin, sartzea baino, eta hori etxik utzin dau,
ez da izen erretza, baina nahiko erretza izena sartzeko moduan, eta igual aukera dugu tanto itxeko, baina ni besto buruan jundana, ja, pentsetan, ze bota, Pipareta atzeran. atzera, orma, o dejada, o ze botea pentsetan onda, eta peloti sartu gabe, azkenin utz. Horra, Etxeberriren sake 12tik erantzun Manzizidorrek. Barrua atzeko hormaren laguntzarekin 8tik erantzun Etxeberrik. Goixerrik lauean, atzera, Zabalera. Atzeko hormaren laguntzarekin 8tik erantzun Etxeberrik. 2 pilotarien tartean, 7 eta 10 urdinentzat tantoa. Hor, pelota horretan, atzerarixe beti presto midau, on pasau naztizen pasau. Atzerarixe midau, bizkat, porzea zu. Eruten mando pelota hori, ez da izan erratza eruteko, orduan junbiro duzu aurrera. Preste hon, pelota hori, hor bitxartien, hor hueko izitxi, ez da? Hor honbazan, Mikel honbazan prest, egon biharren, amaikan, amabixen hon biharren, honbazuan porzeak azo, behatzen honbazan, nahiago zan, baina... Atzeko hormarekin zuzenean jo ondoren, normalean, pilota ez da hainbeste irteten. Claro. Zailtasunak dituztelako zestatik ateratzen. Hori da. Etxeberri, pilota moztu, Ondo. ongi erantzun, Ondo. Goixerri bigarrenak. Teo Labordek amaiketik. Erantzun, ongi erantzun Goixerri bigarrena. Bai. Atzeko hormaren laguntzarekin 8tik, Etxeberrik erantzun. Eta gauza bera, pasa saio berriz ere Manzizidorri, atzean aurrean, 8garren tantoa urdinentzat. Ba, bai, esku-eskuan euki dago, baina hone pizkatu urratzen hasi dira, bestiek jokatzen hasi dira, eta rebotia ona izan da, nahize kantxar dire bota, ondo rebotia dago, hor pelota normalien sartzeko dira, baina utzen dago. Orain Manzizidor bera atzetik erantzun, Etxeberri 6tikan bipareta, ongi erantzun, Goixerri bigarrenak. Ongi berriz ere Etxeberri, atzera Zabalera, eta atzeko kontrakantxara zuzenean, 11 eta 8. Gorriek egin dute tantoa, 11 eta 8 pilota aldaketa orain. Atxeden pixkat hartzen duten bitartea, ez pilota aldatzen ari dira, hor Otarra gaurkoan atzean baitute. Bai, Ez da ohikoa, normalean epaileak izaten du, baina... Bueno, atzean epaile ostotzien ebean inguruen ez ibiltxe egitxik junara eta etorria, bueno, normalien ezaki onatzea etorten dan ez 11 kuadroa, erratza dauk atzera junda pelotiak ikusi ze pelota konbeniako, da, bueno, ni uste dut pelota berri bat atako daue, eta motela bizia, bila berri bat. Ni uste dut pelota biziakin urdinek momentu honetan ondo da bizela, eta bizkate aldaketi nahi daue eta gorriziek eta ja. Horra pilota berriarekin gaurko partidan Goixerri bigarrenak, sakea pisutxua dirudi, lehen sake horretan, 11tik erantzun Manzizidorrek, 12tik hartu Teo Labordek, atzera, Goixerri bigarrena 8tik, atzera, 13an Teo Labordek hartu, erantzun honek ere atzera 8tik, Manzizidor, 9tik, Etxeberrik, atzera, 12tik, Manzizidorrek. 10 Teo Labordek, atzera honek ere Zabalera, aire sartu, Manzizidorrek, bipareta, Etxeberrik 5tik, honek ere atzera, ongi hartu, Manzizidorrek, Etxeberri 6tikan, Goixerri 7tikan, erantzun, Teo Labordek ezin bote azkarrean hartu, tantoa Gorrientzat, 12 eta 8 berriz ere 4 puntuko abantaia Gorrientzat. Bai, pelota bizia ikusi da bestik mina handiz eitzen da bizena momentu honetan, da pelota barrizia, bueno, pelota horrekin fizikamente ondo mi da, oso motela da, momentos, da gero bizitziko da seguramente, baina momentos motela da, eta honen midana eutzite, nik ikusten da, ja, auspu bizkapetetan zideria Gorriek,
Bueno, tensio itxi geixena, ezta? Ze partio normal baten izan bazama, hori presio hori. Da, orduan ikusiko dugu, ja, zeinek eustotzan. Badakit, urdinek fizikamente oso ondo ongo diera. Así que, kontu zirkibiliko gortxe. Ongi erantzun hor, Teo Labordek, atzera 13tikan, Mikel Manzizidorrek, Iban Etxeberrik 8tik, erantzun Zabalera, Zabalegi, 13 eta 8, 5 puntuko abantaia. Bueno, ikusten da ezta, bakotxea bera pelotak inoan, motelakin hobetu da bizela gortxek. Eta, bueno, horreta jarraipena itxema da horreta, hasiera me bai. Pelota niko motela izan da. Barkatu Felix, ikusi irudietan pilotalekuak ze itxura ederra daukan, Bai. Gentiak gustora etorri da, final haundi hau ikustea, ezta, markinetik, bueno, tradizioi bada, ezta, gabiz, Unibertsitate kirol pilotalekuan gauda, Hori da, sarreran ikusi duzu, zan pitzen dauen? Pilotaren unibertsitatea. Hori da. Lehen ez dagoen erdera, ezta, Universidad de la Pelota, eta bueno, ja urtiekin lehen zagun argiz ikustezan, argizekin pitxe ban, da gero urte pila bat apurtzen junzien, gero hor jolasten umiek eta kanpuen, da bakotxien gauza falta esan, da azkenin bota izan. Eta bueno, hor pentsau zan, ipini misala berri do, da gero Franko denporan erdeaz ipini misala, aukereiak euskeraz ipitxiko eta euskeraz ipini. 7tik Iban Etxeberrik eta gutxigatik pilota bera beko toldora, 14 eta 8 gorriak aurretik. Eta aipatzen ari ginen moduan, unibertsitate pilotaleku honetan markina semenen, ez du nolanahiko pilotaleku aukeratu existerak final handi haue jokatzeko. Bai, zu esan dezu bezala, historia baduke markineko 6 punta, mundu osoan jokatuteko pelotarixe daz, eta bueno, nik usten dut azkenean udaletxe epoai ikusten dut zu munduan markineko izena erabili haule danien, mundu guztian markineko izena pelotarixe izen die, beste kirol bat baino geisha, eta nik oain gabiz horre 6 puntan gora beran gauza pila bat eitzen, ezta? Eta lehen urte honi amaiera ezin hobea ipintzeko lekua markina zen. Hori da, ezta? Aurten hori pentsau da, ezta? Markina jokatzea. Eta ikusiko dugu datorn urtean, nun jokatuko den hau final handio, ezta? Hone erabaki bari da, eta ikusiko dugu. Eta bipar eta hor Goixerrik ongi asmatu, ongi erantzun dio Etxeberrik, baino ezin otarrarekin pilota hartu eta jada 7 puntuko abantaia 15 eta 8. Pelota barrixaz, hasieratik, pelota motela o barrixaz, 6 tanto jarraian egin daue. Atera dugu ez dabe, 11 eta 8 ata daue pelota barrixa, eta beste 4 tanto jarraian egin daue. Eta pilota honekin gustora dira Goixerri bigarrena eta Manzizidor. Eta horra jada 25 puntu hoietara hurbiltzen bikote gorria. Eta pilota aldatu dute orain. Bai, beste berri bat eta du, Ikusten daue pelota barriaz ondo da bizela, tanto pilo bat etxen, eta hori da, ezta? Azkenien ikusi bizu ze konbenientzuz hori, ez da erratza izeten, pelotakin askotan, norbera pentsa horren ondo da biela, kanpotik gobetu ikusten da, barrutik baino. Zuk esan bezala lehen, pilota berriak motel xamarra zirudien, baino berotzen ari den nenean bisitzen joaten da. Eta igual ikusi dute jada iritsi dela puntu batera, etzitzaiela komeni eta aldatzea. Ez da izemat pelota hoten dian zestuan, igual dute ongo dia lau, da azkenian horretxekin jokatu bizu, azkenian nahitxe pelota ibilitza egon, geldik egonenan zestuan honean, utxitxutzen da bizkat eta motel dutzen da, así que beti imida rotau, ezta? Ez batekin jokatu hainbeste tanto, ze berotu ingo da. Eta orain 15 puntutara, 15 eta 9ko markagailua dugula.
atxeden pixka hartzera joan dira pilotariak barkatu, azkenean partida ere luze joaten da, azken aldian ikusten genuen setetarako moduan 13ra heltzean atxeden hartzen zutela, baina kasu honetan dena jarraian jokatzen denez, atxeden pixkat ere behar dute, eta horra ari dira jada bikote gorria itzultzen eta bikote urdinak pilota berri aukeratzen. Bai, honek ikusten dena da, urdinapen ikusten hartu dauela igual estrategia moduan deskantzo hau. Haien bolada ona apurtzeko. Apurtzeko, eta gero, Doniban erotzuneko teknikariak bertako klubeko etorri dira, pizkate zeakatz ikusten duen kapotik, pizkako horregitzeko, ezta? Eta hori ondo etortzen da. Azkenean, barruan modu batean ikusten da, eta kanpotik beste modu batean. Azkenean, aipatzen ari ginen tensioarekin, ez duzu ongi kontrolatzen, gertatzen dena. Horra Manzizidorrek erantzun, Iban Etxeberrik 7tik, atzera. Manzizidorrek airez 13tik, atzera. Baino Etxeberrik 6tik erantzun, Goixerri bigarrenak 6tikan, atzera honek ere. Teo Labordek eskura zuen pilota, ezin otarrean sartu, 16 eta 9. Lehen esaten dauna, ezta? Zama jente dauen, baina markinan jente asko ongo da jarritxe, baina beste horren beste duten da tente, ezta? Oitxura da markinan, pilo bat jente hoten da, hor danak izerita bat ikusiko duke, jente askoz begeio, baina jente guztetako hor tente hon, gaur eizketan momentu honetan zuekin, gero jugun da beste batena, da hori oitxua hori, eta gero taberna da urran dago eta zerbeza aneba da hartu, eta jente asko guzteteako hortxe tente ikustia partidu, ezta? Jarritxe barik. 12 zenbakiti Manzizidorrek, atzera Iban Etxeberrik 8tik, honek ere atzera, bote azkarrean ez, azkenean atzeko hormaren laguntzarekin, ipini du Manzizidorrek, baina goiko txapan jo, 16 eta 10 urdinentza tantoa. Tante hori hona da, momentu 6 tanto aldia dau, eta eutzi miagorrei, asko pelota asko txane remata o zera, eutzi miago, beti arrisku hartu bidaue urdin egon, betaja hori gorrixi dauke, ez hori aukera amon, da hasi pizkate zoroa pare rematzen honan, honi bidana gorrixi bidauna eutzi, eta lagu urdinek eurek arrizketi, da ia ondo urtetzen batzu, txartu urtetzen da, eta normalien ez da ondo urtetzen. 16 eta 10 gorriak aurretik, Etxeberriren sakea luze, bigarren sake izango du luzean taldeko pilotariak, aurrelariak Iban Etxeberrik, bigarren sakea barruan ipintzeko. Goixerrik lauean hartu, deja da, eta aspaldiko partez, 17 eta 10. Hor ez da asko parkatzen, hor aurri hartzen dagoenean, eki zein bidun, Goixerri, eta bero gazte gauza bat, ez da, hormabikoa bota eskero, da aiegau eskero, han zabaletik aukera gizi dauke tantu bukatzeko, hor barruti, baina hor barruti, normali justu nahi egiten mazan zentzen duzu, jarraitzu jogatzen. Gatxada rematetik ondo, espotzu oso gaizki botaten, ez da? Orduen, nire ikusten dut, aukera honena beti izaten da, barrure botatia. Horra, Goixerri bigarrenaren sakea. 12tik erantzun, Teo Labordek, luze atzera 11tik. Mikel Manzizidorrek, honek ere atzera, baino 8an aire sartu bu. Iban Etxeberrik, Mikel Manzizidorra 13tik. Atzera, ongi 7 puntutik. Etxeberrik zabalera, atzeko hormaren laguntzarekin 8tik erantzun, Goixerri bigarrenak. 9 hartu, Teo Labordek, atzera, airez, Mikel Manzizidorrek 12tik. Atzera, 11an Teo Labordek, honek ere, atzera. Goixerri bigarrenak 9tik, Mutrikuarrak. Erantzun, Iban Etxeberrik, pilota zabaldu eginda. Mikel Manzizidorrek, 11tik. Iban Etxeberrik, atzera, 7. kuadrotik, Mikel Manzizidorrek, 9tik, erantzun, tantoa ikusten ari garen.
12tik erantzun, Goixerri bigarrenak 8tik. Honek ere atzera, Teo Labordek 11tik. Atzera, ongi Mikel Manzizidorrek 10tik. Atzera, 12tik erantzun Teo Labordek. Pilota moztu. Eta bigarren botean heldu Mikel Manzizidorrek. 17 eta 11 urdinentza tantoa, ase tantoa. Hori pelotio nik uste dut Mikel izametzan berai sartzeko, ezta? Beste izaten da, zauri, baina zauri ez. Atzeginago? Bai, ja, nik uste dut bizka Mikel geldik gatu dela, beste sartuko dalagun, pelota motela danez, jaikirik ez da bitxien, baina nik uste dut Mikel izametzala beran azala, sartzeko aukerik dauen nik uste dut Azkenean, aurrelariak ez du ikusten non dagoen atzelariak, ordea atzelariak ikusten du aurrelariaren kolokazioa eta batez ere bere kolokazioa. Hori da, normalien hain du bidauna atzelariz eta atzelariz izametzan, frontizan jodago nien, izametzan zau sartu, eta sartuko zuen. Nik usten dut, pentsa dauela, Goixerrik atzeko aldien dauela, eta onda atzeko aldien bai, baina atzerei. Eta partia hasiera izango zen, korrikaldi batekin agian iristen da, baina ja da 17 eta 11 hankak ere kargatuta. Bai, nik usten dut, ja pixkat... Denak, pixatzen du. Beteta dauzela, kanpora emoten da horrek. Ez, buena. Barruan, Goixerri bigarrenak erantzun. Bederatzitik Teo Labordek ezin, 18 eta 11. Ez da izen rebote esaten dana ona, mira, teknikoa izen da. Frontizer dire, eskerra horma bota dau inder gabe, baina suabe. Horrek ez dizeten erretza sartzeko. Eta jada ikusten dugun nekea ere pilotarien gan. Horra Goixerri bigarrena bere sakea egitera. 18 eta 11, Iban Etxeberrik aire sartu pilota, atzera jaurti. Atzeko hormaren laguntzarekin 7tik. Erantzun. Teo Labordek 9tik. Erantzun eta atzera. Aire 12tik. Mikel Manzizidor. 11 eta erditik Teo Labordek. Honek ere atzera. Aire 12 luzez. Mikel Manzizidorrek. 11an Teo Labordek hartu. Pilota moztu. Orain bai Goixerrik hartu. 7tik. Atzera. Atzeko hormean jo. 8tik, erantzun, utzi, Goixerri bigarrenak, atzera, Teo Labordek 9tik, atzera, Mikel Manzizidorrek 11tik, erantzun, atzera, pelota ona hori, atzeko hormean jo, ongi, deja da egin Iban Etxeberrik, Goixerri bigarrenak, atzera, 12tik. Horre, eukide horri amaitzeko tantua, baina ez da honezen arriesgau, eta atzera gota dut eta besti preston da. Eta orain mina hartu duela dirudi Iban Etxeberrik, ez dakit min fizikoa dena, ala min psikologikoa, sei tanto kolokatzen bai dira gorriak. Bai, ez da, emoten dauz osare mina hartu daula nun baitzen, igual pelotia jone, igual manopla jo dau, inoz manopla joten daunea pelotia, hori min emoten dago kalambrazo momentuko izaten ez da izaten zera, baina bitxu, zestua apurtu dago, aberixe hona dauge. Otarra bai, apurtu zaio. Bai, teipa penimiko dago. Eta horren bestez, atxeden luzetxo bat izango dugu. Pilota apurtu, otarra apurtu zaiolako. Aurrelari, iparraldeko aurrelariari. 11 eta 9 gorriak aurretik. Eta ikusiko dugu, ea zenbat irauten duen otarra konpontzen. Eta bitartean hemen gure speakerra giro alaitzen. Hori da. Hainbeste jenteekin, ondo tortzen da, musika pizkat, euskal musika pizkat, jentia pizkat hor depora hor break horretan. Atxeden honetan. Atxeden honetan pizkate jentia ez dizere aspertu ezta. Izan ere gaurkoa, egun handia da, ikusi dugu nesken kiniela, gero gazte mailako finalarekin ari gara, jarraian bi finalen artean, gazte mailako eta senior mailako finalen artean omenaldi bat egongo da, merezitako
omenaldia Bilbauri. Bai, Miguel Angel Bilbao oso merezitza, ezta? Horrek gizon horrek zesta munduan dauken rekopilaute zenbat historia zesta munduan, ba, inkrediblia da, liburu bat iban, pelotari pillo batena, eta inkrediblia da, ba, zema dakiz, ezta, zesta munduan, ze urtetan hasi zan, zema fronto, zeintxu pelotari, argazkiak, kontratuak, programak, kuriositateak, denetik. Inkreiblia da horrek gizon horrek, dakizen zesta munduan, ezta? Eta nik usten do Markineko jentia, nik usten do deposik mongotzala, hori omenalde hori, ezta? Eta omenaldi horretan parte hartuko du ere Markina Xemingo abez batzak, ikuskizun bat egingo du, eta gero xisterak ere, sorpresatxo bat badauka, bi finalen arteko lotura hori egiteko. Bai, bueno, daukez, zau izan dezu monen sorpresa izangoa, beta momentuan jakingo da, eta, bueno... Izan ere, lehen urte honetan eskerrak emateko modu bat izango da, gero ikusiko dugun bezala. Eta jada hortxe etorri da Iban Etxeberri, otarra konpondu berri. Goixerri bigarrenak, sakea egin, 19-11 goratu, Gorriak aurretik 25 puntutarako final honetan. Goixerri bigarrenak 8 eta erditik, atzera, 13-tik, Teo Labordek erantzun. Goixerri bigarrenak 7-tikan, pilota utzi, eta tanto bikaina, 20-11, Gorriak aurretik. Lagen miego, ikusten duzu, ikusi dau nun dauen aurrela arizi, ikusi atzela arizi nun dauan, eta oso ondo botado barrura, ezta? Txapanganien gainabe, haiki hondi bari, txapangania botata, da... Urdinek ezin pilota horretara heldu. Ezin ezkoa zen. Eta ikusten hauna da, nik usten du, urratuko dira, berrota 5 minutxura jokatzen, eta 25-tera, ordu bete jokatzen badute, eta hori, tanteu, esan ezkero, igual, oso abultau, ezta? Moten dago, baina pelotan ikusi mila zen jokatzen dagoen, Eta horra ezin, Mikel Manzizi horrek, Iban Etxeberrik, jaurtitako pilota erantzun, 12-20, Urdinak ez duten nahi, partida amaitzerik, eta horra, apurka, hurbildu nahian, ari dira, markagailuan, 20 eta 25 punturako partida, Goixerri bigarrena, eta Manzizi horrek, 20, Iban Etxeberrik eta Teo Labordek, 12, Mikel Manzizi horrek erantzun. Iban Etxeberrik, 9-tik, hortik bertatik erantzun Goixerri bigarrenak. Oso ondo. Teo Labordek 13-tik, atzera, Goixerri bigarrenak 7-tik aire sartu ordea. Berriz ere 13 zenbakitik, Teo Labordek. Goixerri bigarrenak utzi pilota, Mikel Manzizi horrek 12-tik, atzera. Pelota horrek partido normal baten izen bazan Goixerri sartuko ban, pelota hori sartuko ban, da iba jugada botako ban, baina, bueno, final bat da, eta, bueno, hor ez dau arrieskau nahi, bentaja politxe dauke, eta orduan, nire jarraitzu horreta. Lehenengoan ez, baina bigarrengoan nahi izan du, baina azkenean ezin pilota hartu, 20-13. Ez da izen erretza, baina partido normal bat izen bazan txaplikatuko guztana, hori pelota hori sartuko ban, Lehenengoa utzi du, finala izaki, baina bigarrengoa esan du nien naiz usten duen horietakoa, arriskatu egingo naiz. Ez zai ongi atera, eta 13garren tanto egin dute Urdinek. Mikel Manzizi horrek, 11-tik, erantzun, Iban Etxeberrik, 8-tik, atzera, 10-ean, aire zongi hartu Mikel Manzizi horrek, Teo Labordek 12-tik, atzera, Goixerrik, bigarren akatsa jarraian. Bai, bueno, lehenengoa hau akatza izan da, baina lehenengoa ez da izan erratza, esker urman da etorri da, eta baina, bueno, hau erratza izan da sartzeko moduan, eta ez da sartu.
Eta, bueno, 34, ondiok bentaja da, ezta, 25 da, eta bentaja ondizia da, baina urdinek, ez da, amore mongo, Mikel Manzizidorrek, erantzun atzera, 10-etik, Teo Labordek. Atzera, bota, 12-tik, Mikel Manzizidorrek. Honek ere atzera, Iban Etxeberrik, 9-tik. Erantzun, Mikel Manzizidorrek. Atzera, Teo Labordek ez, Iban Etxeberrik, 9-tik. Honek ere atzera. Eta Mikel Manzizidorrek ezin, apurka 5 puntutara, 20-15. Ba, ni pesto te bizkaten Mikel kantzauta dagoela. Hone, nervio horrek, partido gogorra doie, eta esatuten azta, fizikamente urdinek ongo dira topera, ezta? Goixerri bigarrena 5-tik, deja da utzi, ezin, ongi amaitu, Teo Laborde heldu baita. 13-tik, Mikel Manzizidorrek erantzun, Iban Etxeberri. 8-tik, 13-tik, aire sartu, Mikel Manzizidorrek, Teo Laborde, 10-ean, erantzun, Goixerri bigarrenak, 7-tik, atzera, atzeko hormara, eta Iban Etxeberrik, 6-tikan, erantzun, Mikel Manzizidor, 10-etik, atzera, atzeko hormara, Iban Etxeberrik, ezin, 21 eta 15. Zelako pelotazu bota dauen, Zelako pelotazu bota dauen. Ezaban emoten hortik pasauleikanik atzelarize baurra junda, eta bize pasotxu, albotik. Eta hori pelotio librau inda ondo indau, baina Dabil egiten oso pizkate bezuk eta tenso jokatzen Mikel. Eskumiakin bat, errebezak egin nahiko ondo, baina eskumiakin Dabil pizkat tenso jokatzen. Hori baino soltura gizia duk horrek eskumiaz. Eta hori momentu honetan hori pelotazu bota dauena, solte bota dau eta ikusi duzu, no, arte bota dauen. Horra, Goixerri bigarrena, 21 eta 15 aurretik dela sakea egitera. Luze, lehen sakea, bigarrengoa izango du. Gogoratu partidako sisteman bi sake direla eta kinielan ikusi dugun bezala nesketan lehenengo sakearekin amaitzen dela kale edo bale. Bai, hori da, ezta? Bueno, inoiz baitza partidu eta pinita mosteko pizkat sake batera, ezta? Hor balien sake bigarrena. Bigarrena ere luze. Da falta. 21 eta 16. Hemen ez da hirugarrenik, hemen bida ez da, bize pasa indau, luze indau, falta. Gutxitan ikusten da, bi akats sakez jarraian luze egitea, izan ere lehenengoaz luze egindakoan, apurka pixka bat aseguratzera joaten dira pilotariak. Normalien bai, baina, bueno, momentu honetan ez da hori aukeratu. Horra orain, Iban Etxeberri, sakea 13-tik. Atzera, Teo Labordek 11-tik airez. Honek ere atzera, Mikel Manzizidorrek 11-tik. Atzeko Orman jo, eta 6-tik, erantzun Iban Etxeberrik. Mikel Manzizidorrek 12-tik, erantzun. Iban Etxeberrik 6-an, bi pareta, Bekormara, 22 eta 16. Hortik tanto etxeko bota bizu, perfecto, eta ez dau pelota oso ondo gatu, eta Goixerri bertara junda, Zabalea junda, bota bidea oso ondo, tanto sartzeko. Hor aukara honena izango zan atzera botatia, ez da, ostabe, ze gaina be, Mikel pelota asko sartu dau, eta ondabile kantzauta dago bastante, eta utz batzuk gileik ez, así que nik usten da aukera honena izango zan atzera botatia. Aukera honena ikusirik, Goixerri Zabalera joan dela eta Manzizidor atzean zela, deja da. Baino, ezin dena egin perfecto, eta aseguratzera, atzera, orain, atzeko hormara, jaurti du Iban Etxeberrik, 23 eta 16, 25-tik, bi tantotara. Bai, nik usten dute, 25 tanto hartzen dagoen Mikelek deskantza ingo dagoela, Nik usten dut bastante kantzauta dagoela. Baina, bueno, partido gogorra jogatu dau, pelota asko bota dutxu, leuk jakizela pelota bota dauen, berak ez da. Da, orduan, nik ez dut remate urdinek horren beste ez dagoela aurrela dizet, atzera kastietan onda, eta orduan, nik usten dut kantzaute, motibo dukuna kantzauta hoteko. Mutrikuarrak aurretik 23 eta 16.
Teo Laborde amabitik. Atzera. Goixerri bigarrena 8tik. Erantzun eta atzera. Aires amabitik. Erantzun. Teo Laborde. Goixerri bigarrenak 8tik. Atzera, 10-era. Teo Laborde. Erantzun duen tokitik. Amabitik orain. Mikel Manzizidor Aires. Teo Laborde 10-etik. Atzera, Goixerrik 6an Aires hartu. Pilota utzi nahi izan duela dirudi, baino ongi hartu Iban Etxeberrik. Honek atzera. 13-tik Aires. Erantzun Mikel Manzizidorrek, Iban Etxeberrik 7-tik. Atzera. Ia, oitxe, Ormara. 11-tikan Mikel Manzizidorrek. Perfecto, betxu ora. Ormara. Hori pelotazu da, 9 tartetik erantzun. Iban Etxeberrik, 10-etik. Mikel Manzizidorrek, Teo Labordek, 12-tik. Erantzun. Goixerri bigarrenak 7-tik. Bi pareta. Gutxigatik. Bai, justo, Txapara. 23 eta 17. 5 sentimetro goratxoa jomazan, txaluk entzuteko modoko jugada izan da, ondo. Txaloa eta baten bat zutitu ere. Bai, oso ondo botata, pena, Pena, zeia presoa eukidau eta ondo botata onda, baina, bueno, hori be, txapa hori hortago da pinitxe, ez da, falta eta falta. Eta, esan bezala, 5 zentimetro gorago jo ezkero, eta tanto eginez gero, jada urdin bikotea burumakur jarriko zen, eta ziurrenik urrengo tantoa ere gorrientzat izango zen, izan ere horrelako tanto bati buelta ematea nekeza izaten da. Ba, hori da, aukera hori usen da, ez da, 24 jun, ero 23 Bentaja hori jarraitzen daue, baina, bueno, beste tranquilidade bat emongo ban, ez da hori tanto imeban bortxe, ja. Horra Iban Etxeberri sakea egitera. Aires Teo Labordek, deja da egin. Iritsi Iban Etxeberri. Eta atzeko Ormara. Eta Goixerri bigarrenak ongi erantzun 8-tik. Iban Etxeberrik bi pareta. Ongi erantzun Goixerri bigarrenak. Pilota moztu. Eta tantoa, eta esan bezala bakarren bat zutitu da. 24 eta 17 gorriak partida irabaztetik hurbil. Esan dut, Ormabiko botatzen danien oso onda eta pelota berrizaz kontuz ikubida. Horre, aukena honen aizungo zen barrura botatia. Pentsatu, barrura bota eskero, ez da izeten erretzak handi jugada botatia, atzera bota dau. Ikusi duzu Goixerri dejada bota daunean, bestik hartu dut, eta zein du atzera bota bakarrik. Ez da este jugada bota. Orduan, Ormabikoa botatzen danean, horre mosten dozu txapan ganean, eta normala aukera gizia duguzu tanto txiko. Goixerriren sakea zaletuen txaloekin. Erantzun Teo Labordek. Goixerrik zeinean. Pilota moztu. Eta zabalean. Ezin Iban Etxeberrik hartu. Eta horren beste amaitu da lehen final hau. Gazte mailako finalean Gipuzkoarrak nagusi. 25. Goixerri bigarrenak eta Manzizidorrek. Iban Etxeberrik eta Teo Labordek 17. Haze partida. Eta orain bi pilotariak, bi irabazleak joango dira Juan Carlos Ibarretxe gure lankidearen gana. Elkarrizketa egingo diote eta gero partida honetako tantorik ikusgarrienak ikusiko ditugu jarraian. Eta horren bestez une batetik bestera elkarrizketaren ondoren hitz egingo dugu partidaren resumen edo laburpen honetaz. Lehen finalea. Juan Carlos, zurea da hitza. Hemen gaude gaurko txapeldunak eta Sistero zirkuito osoko txapeldunekin, Ekaitz Mendizabal Goixerri eta Mikel Manzizidorrekin, zorionak bioi. Eskerrik asko. Bueno, gauza garrantzitsua da, nola ikusi duzue finala eta zer suposatzen da titulo hau zuen txat. Bueno, bai, asagiun partio zai izango zala hau, honek asko jokatzeue, asko esigitzeue eta gu zai hauea aldenik eta hobetuen jokatzen, eta etxea ez. Hau txapelketa importantia guretzat ez. Hau ekainetiko hasian txapelketa honekin jarraipen bat eukideu eta honek zehozen nahi dugu izan ez.
Final gorra izango zala basakiguen, kontraixua gorra ba urte desarro, geure honen atatzia lortu deu, hori etxe etorria azkenean ondat ezagu. Hauek izan dira hitza, gaur ez daukagu denbora asko, orain badakizue Miguel Angel Bilbao hori omenaldi bat egingo zaie eta Markina Semengo abesbatzak ere emanaldi txiki bat eskainiko du, beraz, zuen eskura geratzen gara eta, bueno, eskerrik asko eta orain badakizue omenaldia Miguel Angel Bilbaorentzat, eskerrik asko. Vale, zeuri. Eta jada ikusten duzu pilotalekuak beste ikuskizun, beste ikuspegi bat hartu duela, izan ere Markina Semengo abesbatza sartu da pilotalekuan eta bere emankizunare entzungo dugu, une batetik bestera hasiko baita Miguel Angel Bilbaori sexta puntaren munduan egindako lanagatik, omenaldi merezitako omenaldia horren bestez, orain hasiko denez, otarrak gora eta Miguel Angel une batetik bestera sartuko da txalo zaparra da honekin eta jarraituko dugu ikusten eta jada abesbatza noiz hasi abesten horren zai da Miguel Angel zelaian sartzeko. Azten denean abesbatza abesten orain aipatu dute megafoniotik abesbatza azten denean sartuko dela pilotalekuan Miguel Angel Bilbao. Horren bestez isilduko gara eta Markinako abesbatzarekin gozatuko dugu.
guztia isilduko gara gozatzeko. Du Abesbatzako zuzendariak Miguel Angel Bilbao eta orain aurreskua ere dantzatuko diote. Luken Iliondo bere ilobak dantzatuko diote agurra honekin gozatzeko ere isilduko. Aurreskua dantzatu diotena Miguel Angel Bilbaori Lorezo eta eskuan duela txaloak egin nahian eta orain Otarraren zozketa bigarren orain erdira ipatzen zazpiterdietan Abesbatzak izango duen kontzertuaz eta horra agurtzen da gaurko emanaldi honetaz Martina Semingo Abesbatzak eta horra egiten ari dinera lehen partidako Otarraren zozketa eta horra agurtzen da ikusten duen moduan irudietan Martina Semingo Abesbatzak eta horra zozketa egiten ari dira. Bueno, neupe hartu goteta, ia zen lutetzen dauen, neupe hartutxo batzuk, ia. Nik ere badaukat 11, 12, baino, ja, ez daukat, inolako aukeratik. Ez da uste aukerari, a ber, ikusi bideo, hemen. Gorriak irasi du, ezta? Bai, gorriak irabalde, 500 eta 81. Zenbaki zerbitua gorria, 581, gorria artean, eta orain Lorezoa aterako dugu. Miguel Angel bera zenbakiak ateratzen. Ordezkoa izango dugu zenbakiare. Bazpare lehen zenbakia irteten ez bada. Irudietan ikusten duzuen nola izan laguntzaz. Ipini dute paretean, horman, 200, ordezkoa, eta
eta 42. Hainbeste zenbaki ez direla saldu. Eta hor ditugu bi zenbakiak, 581 eta 452 ordezkoa. Eta orain Xisteraren sorpresa izango dugu une batetik bestera. Frontoiko argiak itzaliko dira eta hor ikusten duzuen frontoiko aurrekaldian hor markagailuaren aldamenean tela txuria hor proiektatuko da Xisterak lehen urte hau barkatu eskertzeko egindako bideoa. Horren frontoiko argiak itzaldu dira eta horra, bideoa barrura. I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. I've been sleeping in my bed. So show me family, all the blood that I will bleed. I don't know where I belong. I don't know where I went wrong, but I can write a song. I belong with you, you belong with me, my sweetheart. I belong with you belong with me, my sweetheart. I don't think you're right for him. Think of what it might have been if you took a bus to Chinatown. I'd be standing on Canal and Bowery. She'd be standing next to me. I belong with you belong with me, my sweetheart. I belong with you belong with me, my sweetheart. Love, we need it now. Let's hold, whoa, son. So we're bleeding now. I belong with you belong with me, my sweetheart. I belong with you belong with me, my sweetheart. Zuei esker daukagun zestoa, kaskoa eta kamiseta. Eskerrik asko! Eta noski Gabonen atarian gaudenez, guk ere zorionak eta urte berrion eskaini nahi dizuegu ikusentzule guztiei. Eta jada bai, senior mailako pilotariak berotze ariketak egiten.
Eta goratu seniorrek ere, 25 puntutako partida izango dutela. Bai, bueno, normalien partidok eta igual lehena otama ustea, eta hone normalien igual otamarria izaten da, baina bizkate nik genduen, ez dizen luze ikun ez da, ze gauza akontuzimiento asko dago aparte markinan, pelotian ez pelota bakarrik, eta bueno, bizka morriztu jau, baina bueno, azkenien bostetan hasi gara eta ja 7 laurek itxia di, así que... Nesken kiniela, omenaldia, gazte mailako partida, senior mailako partida, azkenean gauza askotxo izan ditugu, Sistera proiektu honen 2016 azkeneko jaialdian, urteko finala deritzon honetan. Bai, hori da, ezta. Azkenean emaitza ikusi bida, eta, bueno, ikusten dena Sistera eindako lana oso ona izan dela, ezta. Hemen ikusten da, jentia etorri dena, bideuan ikusiko du zelan urte osoan zelan jundan, gitxi gura bera, zelan hasi ginen, jente pilo bat markinen berton hasi ginen, da nik usten dut asmoa izan dela urte hau finala hundia markinen itxeko, ze hasi amitxen ginen, ezta? Lorea Bilbaokin, Jorredondokin, Nafarroko zea etorri zana, ordezkari, eta orduan nik emotzagun azkenengo hasieri eta amaiari hori etxike markinen pentsauzan etxia. Eta orain arazo teknikoak ditugu eta horren bestez irudia beltzean daukagu. Xabi teknikaria konpondu du arazoa eta barkatu eragozpen hauen gatik, teknologiak hori dauka eta azkenean akatsak ere izaten ditu, hauetatik ikasiko dugu datorren urteetan Sistera proiektua ahalik eta egokiena izan da. Hori da, ezta? Gure asmoa hori da, azkenean urte osoan lan pilo bat etxen da, batzat pilo bat, eta, bueno, dana perfecto ezin dut, ezta? Beti izaten dana, akatsatik ez dezu gauza egitzen, eta gu aleginduko da beti hobetzen, ezta? Gero, bueno, danen lana izango da gauzak ondo itxia, eta ongitorri dizela batek laguntzia ematen badau, Sistera gustora hartuko da, ezta? Eta hortxe ikusten dugu gure serigrafiari esker, gaurko 4 finalistak, Jagoba Narbarte, Gorriz aurrelari moduan, atzelari moduan Ekigoi Martinez izango du, Antxon Alberdi aurrelaria izango da Urdinez eta Asier Anton atzelaria, eta sailkapenari begirada bat botatzen badiogu, nagusien sailkapena berdintsuagoa izan da, aurrelariei dagokionez Jagoba Narbartek 70 puntu erdietsi ditu, eta Antxon Alberdik 71, baino gero jarraian Filip Salaberrik 60 puntu bakar bategatik kanpoan geratu da, Kosme Agirrek 56 Urbil, eta Jadaz Jauzia Ludovic Ladutxek 40 punturekin. Bai, bueno, ikusi bidana Filipe Salaberrik sei jaialdi jokatu txule. Azken behima puntuazio kompletua da hau, baina normalien puntuazio bakarrik lau sartzen dira, lau jaialdi, hori da, lehen lau onenak hartzen dira. Kontuan hartuak direla. Orduan gitxia izango zen, ikusi bihar zenbat eukiko zuen, baina bueno, hau da total hau izan, ezta? Eta atzelari dagokienez hemen bai izan dela saltxa azken urunera arte. Lehen postuan Ekigoi Martinez 53 punturekin, Asier Anton puntu bakar bategatik ez da elastiko gorriarekin hariko gaur, izan ere 52 puntu erdietsi ditu, eta kanpoan geratu dira Julen del Rio 50 punturekin, 2 puntu batik, eta 4 puntuko desabantaila kasu honetan Edu Suso. 53tik 58ra 5 puntuko abantaila lehenengoa eta laugarrenaren artean. Hori da, ezta? Ez da esaten gotan izerrez,
baina hor ondia ez da, nik uste dut hor maila horretan lau atzelari neko parejatua izan dira ez da, gero beste gauza bat, ikusi bidana da, gente honek lehen esan duan bezala, kineleta ez da zoitxute, eta jundie, erde esaten da, de menos a más, eta hasi pizkate ezin hain ondo hasi, baina, bueno, amaiera hobie motz ez da, eta hemen be, azkenien onduen jokatu eguna txapelketa osoan, honetxe lauro izan dira, da horre ditxidaz finalia. Horra ditugu Jagoba Narbarte Donostiarra 1982 urtean jaioa, eta aurtengo palmaresa 2016 urtean Andoainen irabazle suertatu zen Jagoba Narbarte, eta Markina Xeminen hemen, eta Donibane Loizunen azpitxapeldun izan zen. Ikusiko dugu gaurkoan Markinan irabazle suertatzen den, eta 3. postua Europako txapelketan Jagoba Narbarte. Bai, bueno, epaitu bidana Narbartek lau txapelketa jokatu itxune, lauri irabazi itxule. Kiniela mentzea, gero partiduak ez du itxutanak irabazi, finala ez du irabazi. Usten dute lautik ez da ite bi irabazi itxule, bat, nago goratzen. Andoainen eta Markinan eta Donibanen azpitxapeldun. Azpitxapeldun hori atxin diotzut. Lau bider jokatu, kinieletan lehenengo laurek irabazi, eta gero partiduan finala galdu. Eta gaur orain kasu honetan ez dugu taldeko lehia izan ere Jagoarekin batera Ekigoi Martinez izango da, Gasteiz Jaialaiko pilotaria, hau ere 1982 urtean jaiota, eta aurten bi final jokatu ditu, eta bietan irabazle suertatu da, Andoainen eta Markinan. Eki ere palmares bikaina. Bai, gaur egunien nik ikustotena, esan du horre lau atzelari daguzela, neko nivel altuz da, hor mailan. Eta neko antzerakoa, baina honena nik usten dut onduen jokatu dauna Eki zindala, ez da, danetatik. Badabe Andoainen finala jokatu zuen nire partidun, emoan kriston exhibizioa emoan, ezelik gehiza jokatu, tanto pilo bat eban, pelota asko sartu ban, ni uste du jokatu bala partido biribila, ez da? Eta ni pentsetot merezita dagoela final honetan, zen eutzeko, igual regularen nahi zindala, ez da? Txapelketa osoan. Eta beste taldean, Antxon Alberdi aurrelaria, 1980an jaioa, gaurko lau pilotarietatik zarrena izango dena, eta entzun palmares hau. 2016 urtean, San Gregorion txapeldun jaialdian, Durangoko Euskal Astean ere txapeldun, eta Markinan eta Donibanen Loizunen txapeldun. Txisterako zirkuitoan, 2014 urtean, munduko txapelduna, eta Okala eta Orlandon profesional gisa aritutako pilotaria. Nik uste dut Orlandoa juntzanien, hortutik gona, nik uste maila bat igon daula, maila bat ez, igual maila bi, horune juntzane esperientzia gabe, eta etorri zan mejor haute, eta nik uste dut hemen, txapelketak eta zera, nik uste dut ondo jokatzen dagoela, ez da, gaur egunean hor, edade horretan, zezan gotzut, maila horretan nik uste dut, igual bera izango dela aurrelarik onena. Eta berarekin, Asier Anton atzelaria, Kabaniasekoa, gaurko lau pilotarietan gaztena, 86. urtean jaioa, eta hau, Kabaniaseko txapelketan etxean azpitxapeldun izan zen, 2014 urtean Nafarroako txapeldun izan zen, eta 2008-9 denboraldian, eta 2009-10 denboraldietan, bigarren mailako Euskal Ligako txapeldun izan zen. Gaztea, baino palmares ona. Bueno, zeinek esango luke, zera Asier Anton ez da, Kabaniastik, pelotari herri horretatik urteleikenik, ez da, zesta punta mailan, ez da. Eta final horretan da, ez da pelotari bat agresibo jokatzen dagoena, hasi da partida barkatu eta Antxon Alberdik egindakoa, partida aire sake hartu eta deja da bi paretaren laguntzarekin
ederki amaitu, utxeta bat barkatu segi izketan Felix. Ba bai, esaten naguna da, ez da pelotari bat, Igul, zer esango txut, ezibizio egotan daukelako Igul eskuman on bat, o errebesa on bat, o uste, nintzen esan. Da pelotari bat seguru, beran jokua, badak zenbatean nahi aieten dan, eta oso seguru jokatzen dago, eta hori bida, ezta? Aurrelari hon batentzako zera, atzelari nahiko ideala da, ezta? Ez da espektakularra, baina beran lana ondo txunu. Eta lehen finala izan dugu Gipuzkoarrak iparraldekoen aurka, eta hau da, Xistera benetan definitzen duena. Gipuzkoar bat, Gasteiztar bat, Arabar bat barkatu, Bizkaitar bat, eta Nafar bat. Bai. Lau herria... Iparraldekoak falta ezin, bostak tokia izan, baina... Bai, hori da, baina eske bote hori da, boste ezin da izan. Baina laur lurralde diferentikuk, hori ez da arretza, Nafarra, Araba, Bizkaiku eta Gipuzkoa. Da, hori da, bueno, ikusten dana da, nivel bat dagoela, ez da, hemen, da, oso ondo da, ez da. Osta, ongi egin du sakea Narbartek, jago badituko diogu, izan ere jaialdiaren aurretik etorri zegu, eta Narbarte izena baldin genuen gure errotulazioan, esan digu jago bai pintzeko, beraz, alden neurrian jago badituko diogu. Bai, nik jago bat deitutzat, Ongi bipareta egin, Antxonek. Ailegatu inda, lo que pasa, bizkat forzauta ailegau da, eta ezin da pelota gatu, baina hori duke, Antxonek gero han aurrien oso ondo topetzen da pelotia, eta gitxitzen ekibokauko da, mendu guztiak eta gitxitzen ekibokatzen da. Da pelotari bat, ni beti esaten dute, da pelotari bat irabaztai, esaten modu ez da espektakularra, baina etxen dauen gauzak ondo etxen du, ez dago asko ergaleta pelota asko sartzen dau, da badaki jokatzen, dauk esperientzia besti baino gehitxua. Berarentzat, efektiboa baldin bada, seguroa, onena. Bai. Ekik erantzun, atzera bat eta biko markagailoa, Urdinak aurretik, Antonek, atzera, Jagobak aire zazpitik, atzera, Antonek amabitik, atzetik Nafarrak, Jagobak, Donostiarrak atzera, Antonek ongi erantzun, airez sartu, Jagoba, utzi, Asierrek eta Antxonek erantzun, zeitikan Jagobak pilota moztu, zeinean hartu Antonek ere, Antxonek barkatu, Narbarte bipareta, eta Ekiren tanto bikaina barkatu Ekizenez Jagoba, 2 eta 2. Oso ondo bota dau, perfecto, da niko forzaute hartu dau, bera pauso bat atzera monda, boteko horri pantau da, eta ez da izan, pelota hori erratza sartzeko, eta gero bertan hartu da momentuan, normalbiku, eta sorpresa, izan Antxon hartu dau. Inork ez genuen espero. Hori da. Bera bakarrik. Jagoaren sakea. Horre gauzo gaina askotan azkenengo momentu pentsuten da, ni nope botaten normalbiku esana, normalbiku eta bitza, astotzien sartzen eman momentuan pentsatzen, ostra, ontsi bota bitza normalbiku, ze pentsauko dau, peloti sartu duten bezala forzauta, ez dau pentsauko botako ten normalbiku, eta horretxe botaten eman igul. Eta orduan, beti hartzen zen duen jokoskampo aurrela ise. Zan ere, pilota hartzen duzun unean, ipareta egingo duzula, baldin badakizu erabakitzen baduzu, normalean otarra horretara prestatzen da eta aurkariak badaki. Eta normalean kolokatzen da zabalerunt. Eta azken unean erabakitzen baduzu, ez ustekoa ematen diozu. Hori da. Ongi, atzera Ekik, Antonek, erantzun. Efektu hartu duen hor pilotak. Antxonek, bederatzitik. Erantzun. Ongi, Ekik erantzuna. Antonek pilota utzi eta Antxonek bederatzitik. Erantzun. Ekik bederatzitik. Bertatik, atzera. Zabalera. Ongi. Zabaldu. Ezin hartu hor Antonek. 4 eta 2 gorriak aurretik. Suerteko tantua izan da, Hori, normali, hori ez tozu botaten. Hori, suertekoa eskerrolma
ikututzaren, Zabaldu. zabaldu ina, baina barruan jodau jaikixe, Ze askota horre pelota kanpo mejoten dago, Kontra kantxara. Hori da, horrek edo suertenko tantuak. Eta hemen daukagu Xisteran 2016ko azken partida, eta goratu zuen etxetara hurbiltzen dugula Euskaltel gaurko gure babeslari esker. Hor ongi erantzun Jagoak bote azkarrean, eta 7tik erantzun Antxon. 8tik Ekik atzera. Atzeko hormara, eta Antxonek ongi, 9ean, Jagoak atzera, 11ean, Antonek hartu. Atzera, 9tik ezin. Ekik pilota hori hartu, 4 eta 3. Ez da izen erratza, esker horman, pizka jausten, bera pizka eta atzere iona, eta ez da izen erratza sartzeko, Baina, bueno, ikusten dana oso posizionute dauela Eki, eskubiziekin pelota oso gogor joten dau, eta normalien pelota asko sartzen dau, eta nik usten dut gaur honi atzelari gamene afizionatuena nautzeko, nik nori opinio batu, nik usten dut honna dela. 4 eta 3 gorriak aurretik. Antxonen sakea, erantzun Ekik. Antonek utzi, eta Antxonek 9tik erantzun. Jagoa utzi, eta horra ez da iritsi Eki, 4 eta 4 berdinketa berriz ere. Eta berriz ere pilota atzeruntz, Zabalera, eta horra ezin iritsi. Bai, rebotie pixkat atropella hori dago, baina solta horiotza, ondo urtotza, esatzuten modun, hori pelota hori kanpora juleiken. Barrure jodau eta tanto. Jagoba junda aurrera petzetan rebot hori ez daula pasoko bera, eta ganetik pasa du. Ekik atzera, Antonek utzi, Antxonek 9tik erantzun. 9tik bertatik Ekik. Honek ere atzera, Antonek 13tik, ongi erantzun Nafarrak. Jagoa, Narbartek, honek ere atzera, Antonek utzi, eta bigarrengoan erantzun. Jagoa, Narbartek 4. zenbakitik, pilota moztu, eta ezin Antxonek hartu 5 eta 4. Bai, ez da, izen velozia ikarri dau, eta ez da, erratza. Gaina be, ezak kolokaute euneko moztuko daunik, ze beste joada begutan leike, eta hori nemizkata hainka gotezu preskorrik etxiko batea bestera. Da, orduan ez da berdine, jankin hau bota bizte eta presto gotia, ero bizkat duda euki ze bota gosten, eta orduan ez da korrik egisa prestetan sartzen baino. Jagoa Narbarteren sakea, Asier Antonek erantzun. Jagoak 9tik, erantzun atzera. Asier Antonek 12tik. Ongi erantzun Ekik, eta 9tik orain Antxonek atzera. Pelota sartu da Antxonek. Ekik ezin pilota hartu, eta haze tantoa ikusi duguna hor Ekik kanpora zidurien pilota hartu, eta gero Antxonek ongi erantzun 5 eta 5. Hor bat egin dau salto, errez sartzeko modun hona, baina hormako saltuak ez dionak. Horrek beti zate dute, horman salto asko izataguna deskolokote daulako da. Eta, bueno, hori pelota hori erratziuki dugu, salto hori maripe, da bota dau oso ondo, sortzire behatziro bitxartien bota dago goitxi bera, arrimauta, baina Antxonek kriston pelota sartu dago. Eta gero erratzena faia dago Ekik. Ekik erantzun, Antxonek orain bote azkarrean erantzun, 8tik, 12an Ekik atzera, senior mailako final nagusian, gaude Xisterako 2016ko bi pilotari onenak zein izan diren erabakitzeko. Izan ere, erregularrenak gorriz jantzita ditugunak, Narbarte eta Eki. Antonek orain 12tik atzera, Jagoba 7tik atzera honek ere, Antonek utzi, eta Antxonek 9tik erantzun. 7tik erantzun Ekik atzera, zuzenean atzeko hormara, eta 6tikan erantzun. Antxonek 8tik airez, Ekik atzera, Antonek 12 erditik erantzun,
Aire 8an, Ekik atzera, Donostiarrak, Asier Antonek 10etik, Nafarrak ere atzera, Ekik 7tik atzera, Antonek utzi, Antxonek 9tik, gora! 6 eta 5, gorriak aurretik. Jo. Luze pilot tanto barkatu. Bai, oso luze. Bueno, ja beste maila bat hau, Ja, edadi bai, esperientzia gehiago pelotari dira, eta ikusten da, ezta? Gaina Ekik eskobizek emotzen velozia di pelotia, ez da erratza kolokati, Gero, Asier Antonek, ikusten behin hona, eta nik usten duk, zesta hori niko barrizi dela. Eta ondi, karo, zesta barrizi askotan, oitu bizai bizkat erabiltzen, eta ies itutza bizkat pelota. Baina, bueno, partidu jokatu ala, ingo da gehiago, ezta? Baina, behitxute zera zestua, emoten dago, barri dela. Garbi behintzat, bada. Bai, garbi. Bueno, zestua bera azkenian kolori hartzen dago, izerdixe, eta normalmente, hemen esku sartuta duguzun lekuen, ezta? Izerdixeak inde hori, ilundu itxena narrua. Eta gero, eta pilotaren kolpakin ere. Hori, gero pelotian kolore, azkenien, segun berde bada, o gorria bada, frontoia, kolore, aize kolori hartzen dago. Atxeden txiki honetan pilota aldatu dute gorriek eta 6 eta 5 aurretik dira. Horra, Jagobaren sakea, Asier Antonek, 11etik atzera. Jagobak 8tik erantzun, Antonek eskatu arren erantzun nahi izan du, 7 eta 5 gorriak aurretik. Bai, bueno, ez zaukuen erratza Asier Antonek, baina Antxonek, erabaki da bera sartu bidaula, eta, utzin dago, azkenean, arrimota junda, ez da, kantxarri zen jun, horre peloto, sartzen badau, esaten, zelako peloti sartu, zera espadau sartzen, zelako akatzain dago ez. Pelota danak egutzen da beran dificultadi ez da, eta batez be, esker hormati datonen pelotia, ez da erratza sartzen, Uste duzu, hori jausten, gatu enbide duzu, eta gero aparte, claro, ez hauten, ez da, zesta barrizi da nien, peloti asko azkarra urtetzen da, beste velozia urtetzen da. Baina, gatzeko momentuan pelotia, da batiez be, esker hormati datorna asko gatxe hau da. Zesto zarra da nien, pelotia barruak juten da nien, gatu itxen da. Nekabio, zesto barrizi da nien, efektu hori eukena, ez da erretza gatzet pelota barrizaz. Zesto barrizaz. Erantzun hor, Ekik, bipareta egin, Antxonek bikainki, tantoa 8 eta 6. Ez da, anaurrien Antxonek ez da parkatzen, oso pelotari ona anaurrien gainabe. Batzuk jaikixe eta gero sartzen di pelota, honek ez, honek aidera, eta hor, daukuzu, igual, kuadro baten, kuadro bat aurrera sartzen duzu, aide sartzen baduzu, jaikixe eta. Gero aparte, denpori galtzezu, aidera sartzen baduzu, errezago daukuzu jugada itxeko, jaikixe eta gero. Eta bestea deskolokatuta, harrapatzeko. Hori da. Aire sartu, Jagobak, Asier Antonek 12tik erantzun. Jagoban Arbarte 7tik, honek ere, atzera. Asier Antonek 11tik, atzera, Ekik, erantzun. Atzera honek ere, Asier Antonek 13tik aire, songi, erantzun. Eta Jagoban Arbartek ezin pilota hartu, 8 eta 7 gorriak aurretik. Nik uste du jugadi botata jundala, ez da izegaitxik bitxenta ezten niri jugadi botata jundala, Junda aurrera korrike eta bestori jugadi botata jundala eta hori txipalo jodau, 8 eta 7 gorriak aurretik oraindik, Jagoba eta Eki, Asier Anton eta Antxon Alberdi, puntu bat betik, 8 eta 7, Eki, atzera, Antxonek, erantzun, botearen ondoren erantzun, Ekik eta ezin hor Urdinek pilota hartu, atzelaria atzegi, aurrelaria aurregi, bigarren botea, bien artean, 9 eta 7. Pelotazo horra izen da, Eki motzan eskumiaz, urteotza obusta moduen. Gero, Asier Anton ikusten egon dela bizkata atzerei, ezta?
Piskat aurrela izai kurri, mitzazu horre hueko handi zeitzi biharrein, Antxonet horri atzeruz, eta bidagun atzera izai piskat aurreluz, bote korrido sartu. Galdu, baina bentzet aukeri ukitzeko sartzeko, bestera atzeko zuluen atzen maza, horre pelota zinu sartu. Horra, Asier Antonek erantzun atzera, 10-etik Ekigoi Martinezek. Asier Antonek utzi, 9-tik Antxonek erantzun. 9 bertatik, Ekigoiek atzera. Asier Antonek 13 erditik erantzun. Jago Narbartek 6tik atzera, Asier Antxone 7tik, pilota moztu. Ase deja da 9 eta 8. Horre, Jago ekiboka bain da, Zatzut, lehme prestot, hoxe soso lagu itxa jundalan, hori zutzein dau. Hori ezein, nik usten dut, hemen, tantu enbier bada espada hartzen aurrien ondo, ba, nik usten dut atzera bota bideola. Ze nik usten dut, igual, larutatik, igual, ez faio geixen, baina nik usten dut pizkate atzera gaztiga bideola gorrixiek. Gazteena. Bai, hori da, eta Antxonek esperientzia ondize duke aurrien, eta horre baki zer bideoen. Eta orain gu isiltze aldera Jago Narbartek aire sartu. Antxon Alberdiren sakea eta erantzuna ezin hobea 10 eta 8. Gorriek ihes egiten dute bitanto, urdinak batetara hurbildu. 2-1. Horrela, goaz markagailuan. Bai, hori da, hemen diku parejo doiz, eta, bueno, Antxonek ez daude parkatuko, eta honek laguntzen motza Asier Antone pelota, normalian pelota asko sartzen dau, beran aukeri ukiko daue, ondiek. Oraindik goratu, 25 tantotara, asko geratzen dela 10 eta 8, 10 eta 9 orain Jagobak ezin izan baitu pilota hori hartu eta berriz ere puntu bakarrera. Bai, ekik eskatutza, Jagobantzako ez da hori pelota digusten dola emi, peloti jausten onda, ganetik zuzan pasako ekiri, ja prestatuta onda, besto eskatutzela, eta ni besto pelota hori bala emitzela. Eta orain, ikusten dugu, lehen errazagoa zen, bi taldeak ziren, bat mutrikuarrak, biak, talde berekoak, eta besteak Donibane Eloizunekoak, azkenean entrenamentuak eta elkarrekin egingo dituzte eta elkarri ezagutzen dira. Hemen bata Gipuzkoarra, bestea Bizkaitarra, bestea Nafarra eta bestea Arabarra. Horren bestez, elkar komunikazioa garrantzitsua da. Bai, bueno, azkenean, alkaraz jokatzen badu esarri, gisa hobetuak konpenetrau itzen dire, baina azkenean danakin jokatu bizu, eta azkenean danakin jokatzen ez da jokatzen, zu era bat adugu jokatzen. Badakizu guztiak nola jokatzen duten. Hori da. Gero elkar komunikatzea, Importantea da komunikazioa, ez da, bat abestikin, hain du, ezagutzen modu beti atzera egentzen dau, aurrera, atzera, boi, sartu, bota, ormabiku, barrura, kortada, mostu, zon izun ez da, nik uste dut atzera izek edo epizkata hain du bidaula. 11 eta 9 gorriak, berriz ere 2 puntuko abantaila lortu dute, Eki Martinezek. 9tik atzera, Asier Antonek, 13 luzetik erantzun ongi. Jago Narbarte bostean, bipareta, bikainki, 12 eta 9. Bai, horre aukera hona onkidea botateko, da ondo bota dago, uxe da, ez da? Partido uxe da. Dominau, epenia beste atzelara atzeko orman, justu-gustuen... Erantzuteko moduan. Bai, eta beste lauko adrura junda, haide topa dau, eta ondo bota dau. Txarto urte leike, baina ondo botata. Jokoak hori ematen du. Jagoa Narbarteren sakea luze. 12 eta 9 puntuko abantaila dute gorriek. Gogoratu 25 puntutara. Partida oraindik luze geratzen dela. Jagoa Narbarte bigarren sakerako prest. Orain altura gutxi xagorekin, barruan ipini. Asier Antonek pilota atzera. Erantzun aire Samar zenbakitik Eki Martinezek, 11tik Asier Antonek. Atzera 11tik bertatik Eki Martinezek.
Asier Anton orain. Pilota atzeratzen, Jagoba Narbarte zeitik. Atzera. 8tik, Antxon Alberdi. 13tik. Pilota zaila erantzun Donostiarra den Eki Martineze, pilota moztu Antxon Alberdik, 7tik ongi erantzun. Jagoba Narbartek, Asier Antonek, 12tik. Atzera. Eki Martinezek, 9tik. Atzera. Atzeko Hormaren laguntzarekin, 9 zenbakitik. Antxon Alberdik, ongi iritsi Eki Martinez orain. Asier Antonek, utzi pilota Antxon Alberdik, 9tik erantzun. Jagoba Narbarte ez da usartu pilota horretara. Eki Martinez utzi Antxon Alberdi 8tik, bi pareta. Erantzun, Jagoba Narbartek eta orain honek atzera, Asier Antonek 10tik. Erantzun, tanto luze, bezain polita, orain atzera. Bota duena Eki Martinez, Antxonek erantzun, lurretik atzera. Jagoba Narbartek eta Asier Anton ez da iritsi pilota horretara. 13 eta 9, 12 eta 9 barkatu, 12 eta 9. Tanto gogorrak jogatzen da bize. 13 barkatu orain zuzen dute. Bai. 13 eta 9, 4 puntuko abantaia. Tanto gogorrak jogatzen da, eta Ekik eskatu dau Atxedentxo bat. bai, ur pizkat erateko, claro, dabile kinela bali laitxe bat, jota topera jogatzen eskubisekin, da gero, honek, utzik ez da etxen. Así que dabize tesino bat jogatzen txapelketa hau, bestot, azkena orduko ikusiko dala, ia zein dagoen ondo preparuta. Azkenean fizikoa izango da, erabaki horretako da, izan ere partia luze eta intentsitate handikoa ikusten ari gara. 2016ko Xisterako azkeneko partida izango den honetan. 13 eta 9, oraindik asko geratzen da eta partida luze doa. Bai, ez da ordutan hasi da, baina niko luze doi, Haben ja maila bada, esatotena honek maila altu dauke eta ja esperientzia bai, da orduan erakusten da bizta. Zenba jogatzen duten. Sakea osta txarra egin du luze pasatu delako Jagoba Narbarteren sakea. Hemen Markinako Unibertsitate pilotaleku honetan gaude gogoratu. Jagoba Narbarte eta Eki Martinez gorriz jantzita 13 puntu lortu dute. Antxon Alberdi eta Asier Antonen aurka, eta hauek 9 puntu dana matzate. Eki Martinezek atzera, 9tik, erantzun Antxon Alberdik. Eki Martinezek eskatu pilota eta 9tik atzera. Asier Antonek gutxi eta 8tik orain, erantzun Antxon Alberdik, 10tik. Erantzun Eki Martinezek zuzenean atzeko Hormara, 7tik, erantzun Antxon Alberdik, 9tik. Bi pareta barruan, Antxon Alberdik, erantzun osta pilota. Jagoba Narbarte, 6tikan, pilota moztu, Antxon Alberdik erantzun. Atzereko Hormaren laguntzarekin, Eki Martinezek erantzun, 10 zenbakitik, Antxon Alberdik 6tikan, pilota moztu, erantzun. Jagoba Narbartek, Asier Antonek 11tik, erantzun atzera. Eki Martinezek 10tik, honek ere atzera Asier Antonei 13tik, erantzun. Jagoba Narbartek ezin pilota hori hartu, 13 eta 10. Ez da izan amaitxuko dan, baina klaru dauket, itxo eta amaitxuko daula, Ez que tanto bakotxa, ze peloteo dabilen, ze pelota txarrak sartzen dauen, eta nik uste dut, ez da ite, menos mal, 25 da, narez 25, nik uste dite amaitxuko da, onako tantokin ez da ite, amaitxuko leuken 25. Azken emaitzan ibadak izin den. Marka gainuan ez, baina hemen Markina Semeingo Unibertsitate pilotelekuan gaudenak eta internetetik partida 3 webgunetako batetik ikusten ari denak, aixe gozatuko duela. Bai, honako bi partide guztien, ez hau bakarrik, eta lehenengoa izen da kriston partidua. Naitxe resultaue ez azkena igual agultau izeta, baina
Partidu izena horra, 55 mintxu jogatu daue, eta 25 da 17 amaitzu da, da bezaimien 8 tanto itxiratzi daue, baina hori askotan tanteu, ez da horrefreketan zen jokutan partidua, Hor Antxon Alberdik erantzun 8tik orain. Eki Martinezek atzera, Sierra Antonek 13tik. Aire sartu eta pilota erantzun 7tik. Jago Anarbartek altura gutxitxearekin erantzun. Eta Sierra Antonek ezin pilota hori otarrean hartu, 14 eta 10 gorriak aurretik. Osta, esker Roman hori da, zesto barri ziukieran estizeten erratza. Hor bat beste zesto zar bat eukiko. Otar zarrean pilota bere ganatu egiten du otarrak. Berrian aldiz bere ganatu egin behar du oraindik. Eta, en cambio, zesto barri zaz, pasatzen dena da, velozia egizia motzazu pelotiei. Sierra Antonek 13tik erantzun Jago Anarbartek utzi. Eki Martinezek jauzia egin atzeko esker hormarekin, eta orain Sierra Anton izan da, pilota hori hartu ezin izan duena, 15 eta 10 gorriak 5 puntuko abantaia. Eta lehen ere olako zerbait gertatu da, hau da, une batetik bestera abantaila bat hartu dute, eta gero partida berdindu den arren, azken emaitza 8 puntuko abantaila hori izan da. Eta oraingo honetan ere, gorriak ari dira abantaila bat hartzen, eta gero berdindu arren, jada 5 puntuko abantaila bat dute. Bai. Eta bueno, horre zaten abiena, eki gaur egunien hemen fasinoa baina bentzet, atzelarik gona da. Eta demostetan dabil. Pelota asko eruten dago, pelota asko sartzen dago, eta aparte, mototzan velozia di, bai errebesakin da bai eskumiaz. Oso kompletua da pelota dixe, eta horren kontra, ez da, asko hilekenik, ez da? Uniko, eutxite, kantzau dizela, bera. Eta ekiren akatsa bilatu. Hori da, azkeni kantzetan da nien, utz gisa eitzen dauen, eta urdinak aprobetxau. Haze pilota bota duen orain atzera Sierran Antxon Alberdi barkatu. Eta urdinek 11garren. Tantoa lortu dute. Eki Martinezek atzera 8tik Antxon Alberdik. Jago Anarbartek 6tik. Atzera honek ere 13tik. Aire sartu Sierra Antonek. Jago Anarbarte 7tik, honek ere berriz ere atzera. Antxon Alberdik 8tik hartu, pilota moztu. Eki Martinez ongi iritsi da. 8tik pilota horretara eta orain 6tikan erantzuten. Antxon Alberdi 9an. Erantzun atzera Sierra Antonek 10era ezin pilota hori hartu. 16 eta 11. Jada, 3 akats jarraian Sierra Antonek. Bai, zatzutena, zesta barrizaz, ez da izaten erretza pelotik gatzen. Eta ni hoxe pesto pasetea gola, ze normalin horre pelotok honek dana zatzetxu. Eta zesta barriz eukiena, zestua idot nahin gogorra oten da, normalien barrizi danien, ez zatzutena, pelotik gatzeko gatxe hau da. Baina pelotik urtatzen da beste velozia bat. Orduan, nire hoxe itxik guztien dut, uz geixa itxin dagoela normali baino, ze Sierra Antonek normalien, perfecto. Eta orain, haze bi pareta bota duena Donostiko Eki Martinezek, eta Antxon Alberdi eta Sierra Anton, erabat, kau utzi ditu, 17garren tantoa lortuz gorrientzat. Bai, horrek ez da aurrelarik, nik uste dut, bera bakarri da biela tanto gehitzen zera, eki. Eta horra, Jago Anarbarte sakea egiten. 17 eta 11, gorriak aurretik. Erantzuna Sierra Antonek 9tik, Eki Martinezek erantzun. 10etik Sierra Antonek erantzun eta 8tik Airez Eki Martinezek. Atzeko hormara zuzenean 8tik erantzun Antxon Alberdi. Bipareta eskasarekin erantzun Jago Anarbartek eta Antxon Alberdik atzera bota nahi zuenean horman jo otarrarekin eta pilota kanpora joan da 18 eta 11.
Bai, ja ikusten da diferentzia hori ez da. Kusitxa oso seguru da bize Gorrixek eta pelotei asko kastigetan eta, bueno, da urdinen ezinien, ez da. Eta Asier Anton buruk makur ikusten dugu. Baino, 7 puntuko abantaila lortu dute Gorriek. Jago Analbarteren sakea. Asier Antonek 12tik erantzun. Eki Martinezek 8tik atzera. Gorriak izan dira erregularrenak. Eta hori erakusten ari dira. Baino orain Antxon Alberdik. Pilota hartu eta biparet eder batekin 12. puntua lortu. 18 eta 12. Bide pixkat urratzen ez da. Pixkat itxura emoteko partidua, baina bueno... Eta batez ere konfiantza hartzea, Bai. izan ere Asier Anton pixkat burumak ikusten dugu 3 akats jarraioiei buelta eman ezin nahian. Hori da, ez da... Hone Antxonek eta pixkat 3 lau tanto egingo lehoa, pixkat urratu ezkero. Zakez 2 paretak egina izan ditu Antxonek. Eta ez ustean harrapatu Jago baino ongi erantzun dio. Orain Asier Anton 10tik da erantzuten ari dena. 9tik aire sartu eta 8tik Eki Martinezek erantzun. Antxo Alberdik 8tik lurretik erantzun. Jago Analbartek atzera 11tik airez erantzun Asier Antonek. Eki Martinez hurbildu eta ez da iritsi gero. 18 eta 13 urdinak hurbiltzen. Ez da pentsau, Eki paseoko da honek bera, da aurre duzkunda, eta gotxi pasautza Asier Antonek, ze oin arte eskumia botado ba gotxien, aurreratu. Aurrera, bai, gaina be, da oin baino aurrera hartute, berak pelotie, eta botate dizen dau 6 edo 5 eta on de repente bota dau 10. Eta hor bai, Eki Martinez ez ustean hartu duela. Bai, pentsatzen ez da hola pasako eta ganetik pasatu. Sakea erantzuten orain 12. zenbakitik Eki Martinez. Antxo Alberdik aire zaun bote azkarren erantzun 2 paretarekin. Jago Analbartek erantzun atzera Asier Antonek 10tik erantzun. Eki Martinez orain bai 8tik erantzuten Asier Anton 13tik. Pilota atzera botatzen ari dena. Jago Analbartek ezin hartu. Ongi erantzun ordea Eki Martinezek. Asier Antonek 13tik. Ongi erantzun Jago Analbartek bostean hartu. Pilota atzera bota Asier Antoni bila. 13tik airez ongi hartu du Nafarrak. 6an Jago Analbartek. Bera 18 eta 14, 4 puntura hurbildu dira urdinak. Eki ni besto esaten da biela, bentaja hori ez arriesgau, bota atzera, eta mantenidu hori bentaja hori, ez horren beste. Aukera gona izen da botateko horma ikuste tanto izango zan. Baina gitxiago arriesgaute, ez da guzu zeitzik gain perfecto, Antxone saldute onda, baina hori da, bizkat hain dizu justuen bota, azkenin, Baina hori dute aurrelariek. Tantoak amaitu nahi izaten dituztela, eta alde neurrian alik eta ikusgarrienean. Hori da. Eta alakoetan, Jolin. txapaz bera. Antxon Alberdik erantzun. Eki Martinezek 10. Eta orain, Ez, jaikizitza. Sartza jundanin urte nintza zestote barrio sartu dau. baino epaileak ematen du urdineik jaramon eginez. Hori... Epaitu duela. Niztate gustan hori, Epaile zozetako da. Epaiek emon dau falta, aurrera ez eskatu daulako, ez. Epaiek emon dau falta, berak ikusi daulako. Ze ostotzien, nahi eskatzen mot, nik pentsatzen ostra, egin dau, eskatzuten moten modan falta, danak ingo leuke berdin, ezta? Eta azkenean kirola beste maila batean geratzen da, eta hori da ikusi nahi ez duguna, kirolak izan behar baitu, berak emango du ikuskizuna ez, besteak eskatu epailtzea, hori ez da kirola. Nik sarri hona kantxan ikusio eta igual neuri be pasauko aten, ezta? Igual, klaro, korputzak tapau,
eta igual jaikizein, da ikusi ez epaiek, da bueno, jarretzu, eta nik igual askotan ikustu beste batzuei dutzela, eta epai ez da ikusi, behar nina goten eskualtzetan, A ber, agian aterako epai bera zaizu, ikusi bideo, ez, bestik zezan dauen. agian aterako zaizu partioko tentsioagatik behin. Halako zerbait aterako zaizu, baino kasu honetan argi eta garbi eskatu diote. 18 eta 15. Horra Antxon Alberdi erantzuten. Nik askotan ikusi dut horta igual Ormabiku eta urteotza peloti. Osta. Bai, urte hori falta esildik emon, ze a ber, zesto barruen eukideu ez da jaikisi zen, zize urte ikusti peloti ez da hone izan, falta da nik. Altza indenek. Bai, normalizat da, urten da sartu, horrena falta. Korritzen modu peloti eta puntara horrek jugako modun, hori ez da falta. Endeguna da, denporazko botatzen. 19 eta 15 gorriek amaitu dute urdinen bolada ona. Bai, hor eukideu ba. Irura hurbildu dira, baino orain berriz ere abantaila 4 puntukoa da eta pilota aldaketa. Bai, bueno, hori uste dut pelota barri bat atako da bola. Asier Antonek ez dabile beran gustora igule zestuak inondi hoi momentoz, eta pelota barrizi bataz, ekik eskubisegin errez botatzen da batzera. Eta horta igual zera gehiago aukera gizia eukilek aurrin. Hauke nik usten dut izango txala atzera botateko, ez da bestan lehen eukideu moduen. Bronka txiki horrekin. Bai. Sakea ongi barruan ipini du Jagoba Narbartek 12tik Asier Antonek erantzun. Hori da, gero gaina pelota motelakin, domineten dauen ez domineten dauen ez zerak ekik pelota motelakin, Antxon lepe aukera gitxia duke aurrien tantu bukatzeko. Jagoba Narbartek ongi erantzun dio Antxon Alberdik. Eki Martinezek 11tik erantzun atzera eta horre ezin izan du Antxon Alberdik pilota hartu eta berriz ere 5 puntuko abantaila 20-15, 5 puntu bakarrik gorriei partida amaitzeko. Da partida luzera doi hau, Baina berriz ere 5 puntuko abantaila 3 hurbildu dira, 18 eta 15 eta orain berriz ere 5era abantaila ezin konfidatu lehen ekik Jagobari esan bezala, baino abantaila polita da. Bai, badoi ez da, ikusten da ezuz gora doi hori. Goiko zarean ipini du pilota ekik. Horrek ez dugu horren beste galtzau biharrik, peloti frontiz errezi joten da modu atxoko zulaiet erretze eki. Gari presto jundala apurtzera eta gori jo daue frontizan, hemen sarri pasatzen da, goizan barri joten badezu frontizan, goiko zara juten da. Berehala, goiko sarera. Antxon Alberdi sakea egitera, 20 eta 16 gorriak aurretik, 25 puntutara da. Gogoratu, Jagoba Narbarte 4tikan, zuzenean atzeko hormara, 8tikan erantzun Antxon Alberdik, Jagoba Narbarte 5ean hartu, atzera ekiri kaso eginez 12tik erantzuna Asier Antonek. Eki Martinezek 9tik atzera. Asier Antonek 10ean erantzun. Jagoba Narbartek 8tik. Honek ere atzera eta zabalera Antxon Alberdi 8tik erantzun. 8tik bertatik Eki Martinezek atzera. Eta hor Antxon Asier Alberdik ezin pilotari hartu 21 eta 16. Osta, zaizen peligrosua gaina peloti jo da, mian leko honi jo dauen. Eskerrak otarrarekin ukitu duen, izan ere zuzenean kolpatuz gero. Hor joleik arpeixen edo nun, eskerreko horman eta atzeko horman hain urran honenan. Eskapat hori horik ez? Bai, da orduan sarri horre pelotazu gondi, Asier Antonek 11 eta erditik erantzun 21 eta 16, Jagoba Narbartek 7tik atzera. Gora. Atzeko paretean jo baino urdinean, koltxan, txarra 21 eta 17 4 puntuko abantaila. Eta 4 puntu besterik ez gorriei 25era heltzeko.
Antxon Alberdi lasaitasunez sakea egitera. Zuen irudietan ikuste zuen markagailua 21 eta 17 gorriak aurretik. 25 puntutarako partida honetan. Antxon Alberdiren sakea. Amaiketik erantzun Eki Martinezek biparetarekin. Ederra bipareta. Eta bikainki amaitu. 22 eta 17. Jole, ze bota duen, bertan egon da bezilik ezartu. Baina bota dau matematiko. Esker Orman aurreko txapa ganean justu-justuan, da eskumeko txapa, kontrakantxako txapa, urran. Milimetroko kontuak, milimetro bai. bat gora txapatik eta milimetro bat barrura kontrakantxatik. Kontrakantxatik, bai. Antxon Alberdik ezin pilotari hartu, 23 eta 17 bi puntu besterik ez gorrientzat. Berriz ere emaitza igualarekin, 25 eta 17. Jarraien dago on, da osta beste bitanto. Eta orain azken aldian ikusi dugu nola Jagobak Ekiri jaramon egin dion eta azken pilotak Jagobak atzera jaurti dituen. Bai, hori da. Antxo Alberdi lautikan deja da. Eta bietako inorreldu ez, 23 eta 18. Hori da, pilota barrizaz sakik entzen ez da erretza. Da gero, mota moduan, dejada botatzen badau, imposible aiegeten, ze pelota barrizeko motelak, ez da jaikirik eitzen honun, hilitzen da bertan. Eta bertara junde korrik hasiera-hasieratik imposible da. Biak berehala irten dira korrika, eta bigarren botean, orduan, edo dira. Bai. Antxo Alberdi, bi paretarekin egin sakea, Jagoba Narbartek erantzuna, baino Antxo Alberdi ongi erantzun, lautikan bi pareta, eta erantzunare bikainagoa, 23 eta 19. Ostabe junta. Bronka berriz. Bai, barri doz zautzut, atzera botateko, ez errematetako. Jaramon egin didazunean, ongi joan gara, eta 23 heldu gara. Bai, nahi izan duzu amaitu eta 19 ditu. Hori da. Ea, Jaramon egiten dio, no deoz? Bai. Askotan, zu mentalmente etzan buruan pentsetez hori, hori zengot. Baina, igual ikusten zuen aukera ona, tanto etxeko moduan, eta osta, botate duzu eta txartu uten. Bi pareta Antxo Alberdi, kanpora, 24 eta 19. Puntu bakar bat, azken sakea izango du Eki Martinezek, eta orain hurbildu da barkatu Jagoba Narbartek, eta Eki orain hurbildu da Jagobaren gana. Buruarekin jokatu za. Bai, hori da. Azkenean, txapeldunak bi baietan, baia horretan, da bestian, zeizen dira, ziztera kiniretan lehenengo gatu dinak. Goizore eta Mikel Mancisidor gatu ziren lehenengo, eta hemen gatu ziren Narbarte eta Eki. Da, eure dira, bai kiniretako txapelduna zaten dana, orainik da, final handiko txapelduna du, bai. Oraindik ez da partida amaitu, 24 eta... Bueno, horrela justen da, errezoi da kasu, ezta, bukatzeko da, baina, tanto baten faltan da, eta ikusten dana ikusitxa, nik ikusten dut, akatza hundizien bidauela gorriziek, sarri ez, ikusi dugu, nik ikusi hau eta 85, 84, 89 galtzen junde, 89 sei tanto jarraian, eta gaur arte hon bazien be, zeben tanto ingo bestia, buru, makur, dana txarto, da... Antxo Alberdi, 8tik erantzun, Jagoba Narbartek 6tikan, botearen ondoren, atzera, Sierra Antonek, ongi, 13tik. Atzera, Jagoba Narbarte, 5tik, bi pareta, eta ukabilka da gora, garaipenaren ikurra, 25 eta 20, modu ezin hobean amaitu du Jagobak hor. Bai. Nik usten dut,
eki izahotzala errematetako, baina haino aukera ona auki daut, bueno, azkenengo tantua, ikusgarri izan da, ezta? Politxe, otabos dago, partidu gorra, ez da itzemate... Luze, intentsoa. Igual, ordu bete jokatuko, o 3 ordu 55 mitxo, ez da itzemate. Juanlu gure lankidearen gana hurbildu dira, oraingo partidako 2 irabazleak, Jagoba Narbarte eta Eki Martinez, hor ditugu pilotariak prestatzen, Juanlu zurea da hitza. Bai, hemen gaude zirkuituko txapeldun handiekin, Jagoba eta Ekirekin, zorionak bihoi. Eskerrik asko, Juan. Nola ikusi duzue partida, gogorra izan da azken duen arte, ezta? Antxoren kontra beti partidua gogorra, zen oso azkarra da, eta gainera, dauka abilesia egoteko beti azken momentu arte burrukan, eta egon barzara azken momentu arte jokatzen atope, bestela, berak eramaten du, bera zoriontzea kontrarioa bai, aguantatu urtelako la hostia, eta Antxoni oso partidu hona indulako, bai. Ondoreko zuzu Jagoba? Bueno, bai, eki izan duna, ez? Antxoren kontra beti partidu zaiak izaten dira, baina, bueno, gure partida saiatu egiten, ni izan, ez, komo ebili, ekik jolastu ia partidu dena, eta eskerrak behar, bestela ni desastre. Urbitu da Jagoba, eta egon behar izan partidu guztia berarekin eusten, baina azkenean berak merezi izan du, eta bukatzea partidua kostau perfecto batekin, da posten naiz, eta gaur Markinako unifrontoia berriro bete eginda eta hori postekoa da, ez? Jo, hemen jolaztea eta gainera beteta da, hostia, frontoi ederra da, eta gainera hemen jendea badaki pilotan, eta poseke aukera hau izatagatik. Eskaintza baten bat, nori eskainiko diozue titulo hori? Bueno, egunero laguntzen hauen jendeari, edo berai badakite nortzu diren, ez da esan behar izenik, baina berai badakite se dan por aludidos, entzuten dutene. Eta zeu, Jagoba? Berdin, ez? Azken beti familia eta neska da horretzen eta berai eta bai erekin jogatula partidua eta menezizula irazten. Eskerrik asko, zorionak berriro eta ondo ospatu. Zuei, Juanlu, eskerrik asko. Hau izan dira txapeldunen hitzak hemen kantxatik bertatik. Eskerrik asko Juanlu, eta orain hor ditugu gaurko txikiak, azken sosketa egingo dute, 5. zenbakian dira 3 otarrak, eta ikusiko dugu ea ze zenbaki tokatzen den. Lehen zenbakian bata, 110koa, eta 115. 115. Lehen zenbakia, eta bigarrengo ordezkoa, ez, 1153. Hainbeste zenbaki salduko dute ziren? Bakotxa azkenean 3-4-5 iruazten du, aukera, gero kaino partidu aurra junala, aukera da ikusten duzun pareja iruazten baduia segun zementaga, geixa iruzilik ezu, eta azkenean ingo zan, hor numeru ipintxe badago ez oze gaitxe, eusten dut. Eta pentsatu bizu, ez da hori dana zera, horren numeruak, lehenengo saldu dizenak, kenduta dauzela. Haitzen duzu, orduan, igual ez din salduko horren beste, baina daneta igual salduko ziren. Daneta. Ziurren ibaiet. Eta gaurko bi partietan gorriak nagusi, sailkapen nagusian lehen nabizi sailkatuak ziren bikoteak. Hau da, denboraldian zehar erregularrenak izan direnak kinieletan, irabazle suertatu dira gaurko final handian ere. Hori da, ez da. Azkenean emaitza hausi zen da. Kinieletan eta gero partida horretan herri bakotxia jokatu da finaletan Sisterako proiektu ekitaldi zen, azkenean nauzi hori zen destea, gaur erakutsi daue, zoze gaitxi, lehenengo gatu die, eta erakutsi daue, maila on bat daguzela, eta dator urtea begira, ez da? Eta gaur ikusi, hemen, Sisterako denboraldi honetan parte hartu duten txapel jokalari guztiak, hor frontoira saltatzen ari direna, gaur aurten parte hartu duten pilotariak,
Makina bat pilotari frontoian, aurten txistera proiektuan parte hartu duten pilotariak. Hori da, bueno, bate bat faltako da igual, baina, bueno, azkenean gehienak amenda daude, eta, bueno, pozgarriz da, ikusitxa, zerago dana gaztiak, eta etorkizuna begira, ez da? Hemen falta dira batez ere emakumezkoak ere. Hori da, ez da egize gaitzik ez dauen urten, azkenean usten dut, bueno, orain doaz. Bai. Hor da bize, ez da, azkenean ikusten dut, emakume parte hartu daula, nahi txapelketa ofizialik jokatu ez, baina parte hartu dugu ekitaldi gehien, eta danetan ez da jokatu, baina, bueno, nik usten dut, merezi dagoela hor gotia, ez da. Eta horra ikusten ditugu emakumezkoak. Hori da, eske merezita, ez da. Eta hau bai dugula zesta puntaren irudi, etorkizuneko irudia. Oraina eta etorkizuna. Hori da, hemen da, dator urtien, igual batzuk jungo dira, ez da, nik igual Ameriketa nonoa, eta aukera da beste batzuk, txapelketa hau jokatzeko, euren tokia hartzeko. Hartzeko, hori da. Eta orduen dauz, gazte pilo bada zain hor proiektu horretan sartzeko. Eta hori da bidan, ez da. Atzetik ondizela gaztiek, zain, proiektu honetan jokatzeko eta gustora goteko. Eta horra, sari banaketan parte hartuko duten jendea, hor ari dira euren sariak jasoko dituzte, gaurko kinilan honetan parte hartu dituzten 12 pilotarin 11 emakumezkoak eta ume hori, guztiek garaikur bat jasoko dute. Bai, bueno, danak ez dauz, hemen bost dauz, baina azkenean 11 izan dira jokatu dauna txapelketa hau, eta bueno, hor dauz, eta? Rekonozimiento bat, zerren bat. Oroigarri bat, etxeara? Etxeara duteko, eta zagoten bezala, hori ikiko daue, mendik urte pilo bata, zango nigu horatzena, eta izan bat urte nukenien, jokatu nuen sisterako proiektu horretan txapelketa hori, eta hau trofeo hori, mosten, jokatu nuelako. Gogoratu, 12 eta 8 urte bitarteko neskak izan direla parte hartu dutenak, eta ja hain txikitatik bitrina osatzen hasi direla. Hori da. Nik hasi nintzen nien 16 urtekin, bueno, guzurra, 15 urtekin. Nik hemen Euskal Herrisen sekulen nuen jokatu txapelketaik. Hor nuen sasoian 15 urtekin hasi nintzen zesta munduan, eta 16 urtekin Ameriketan junitzen. Irudietan gaur parte hartu duten neskak, igertzen da, 4 urteko aldea dagoela batzutik bestera, izan ere, gorputzeran, altueran eta dena ezberdina dute. Bai, hori da. Hemen hurbiltzen ari dira neska gehiago. Umiak, zelago posik, Garaikur bat hartzeko unean, korrika. Desidetan hartzeko. Eta horra, lehen aipatu dugun bezala, herri ezberdinetako jendeak parte hartu dutela xistera proiektu honetan, eta garrantzitsua dela herri guztietan egiten den lana proiektu hau aurrera ateratzeko. Hori da, lana herriak, klubak eta batez be, nik usten dut Euskadiko Federazioa eta sisterako formaten dagoen jentia egunero patrozinare topatzen, honek gazti topetan aukera bat jokatzeko kilometruk eta kilometruk eta bilera pilo bat eitzen dana, sistema partik eskertzeko da. Nik sartuten hau bete-betean hor, eta nik bakit bilera zemat kilometro eitzen dut hori guk. Eta Ibonek eta Patxiri, ez duzu nahi jakin zemat eitzen dugun ez da. Da proiektu hau aurrera atatzeko, da ilusioa, honek gaztiok ilusio bat eukitzeko zesta mundun. Eta hor ditugu gazte mailako gaurko azpi txapeldunak esango ditugu garaikurra jaso dute, eta orain 300 euroko saria ere, ez da garaikur makala, Iban Etxeberri eta Teo Laborde
luzean taldeko Donibedanen Loitzuneko bi pilotari hauentzat. Ba hori da, bueno, azkenien horra aiegetia, ja finala aiegetia, ba bueno, 300 euro bakotxa dauka, ez da beste munduko zera, baina bueno, ilusio guztikin nik usten dut hartuko dauela. Eta hoy, ba bueno, Goiziarrit Manzi, ba gustora hartuko dute. Haze txalo zaparra da, Bai, bueno, Hogeita bost eta 17 nagusitu dira Goizerri eta Manzi Zidor, eta horra haien garaikurra eta txapela jasotzen. Bueno, ze ilusio, lehenengo sisterako txapeldun nagusiak. Txapeldun nagusia, hori baikiko bitrina baten gordeta, da hain gazte. Ze ederki geratzen zaien txapela. Eta ikusten baduzu, jente asko gatu dira, Ze normalien bukatzen danean partidua, ba jentia ospa itzen dugu, baina jentia gustora ikusten da ondala, eta azkena arte hemen daude, ikusten hau zera. Txapeldu nagusi, txapela garaikurra, eta gainera 500 euro. 500 euro, jode. Bakoitzarentzat, Bakoitzarentzat hori da. Bueno, azkenean merezitu da, ezta? Urte guztiko lana, hortxe emaitzak ematen dituela. Da, edade horretan, horretzako horre 500 euro izango di itxolapikun sartu, eta, bueno, behin ez oze... Ameriketako bidaia aurratzen. Pagatzeko, bai, hori da. Eta hemen, gaur, final nagusi senior mailako azpi txapeldunak Urdinez jantzita, Antxon Alberdi eta Asier Anton hauek 20 puntura iritsi dira, baina azkenean ezin garaipena lortu. Bueno, ze zango txopa, bestik hobeto jugatu, batez behekiz, da. Nik uste dut hor diferentzia daukela, Antxonek aurrien, da igual ekik atzien, ez da. Eta, bueno, ikusi dana, ba, ekik gaur egunien, geisha itzala. Nik uste dut, atzeko partik, bentaja geisha ondala aurrien, baina aurrien onda bentajak bakite Antxone igual jagoa peio gisa jugatulik aurrien igual, ez exagero, baina geitxua, baina nik uste dut atzien, ekik Asier Anton uste dut, ez da? Asier Anton Kabaniasekoa. Kabaniasekoa, baina nik uste dut gaur egunean, gaurko partiduan abizaten, bentaja gehiago daukela aurrien baino, zera baino. 86 garren urtean jaiotakoa Kabania Aztarra, bere bikotekidea 80 garren urtean jaiotakoa, eta beste bian 82 garren urtean jaiotakoa. 4 urteko abantaia beste bi bikotekiko eta 6 urteko desabantaia bere bikotearekiko. Bueno, ja behin edade bat ezkero, hori ez da asko ikusten. Baino esperientzian. Esperientzia pizkate iraztezu, baina igual ia behin 22 urtetik gora, nik uste dut alde handik ez da laungo. Horria 3 urte itxik ez da, aldi hoten da bat 15 da beste 18. 15-tekoa ondioik korputzei itxiko dago eta 18ko ja pizkaiak oskondutu hoten da, eta esperientzia eta inderra gisa, eta hor bai aldi hoten dala, baina ja behin 22 urtetik gora, bai ez da horren besteko aldeik. Eta horra gaurko azken irabazleak, Jagoba Narbarte eta Aki Martinez txapel honekin 25 eta 20, eta lehen aipatu bezala 500 euroko saria eta azpi txapeldunek 300 euro. Bai, da bueno, laton urtean lortzen badugu aurtengo lehenengo urtia izen da, eta bueno, guk jarraitzuko hau patrozinari topetan gazti eta bizkatu, eta ez gazti bakarrik, diru purua lortzen badugu hau txapelketa dator urtean hobetzeko eta aparte beste gauza batzuk itxiko moduan gu aurrera jarraitzuko. Ia jentiak animatzen dan proiektu honetan patrozinadorik pixkate diru puru bat emoteko proiektu honei. Eta orain ikusiko dugu Xisterako argazki ofiziala hemen Markina Semingo Unibertsitate piloteleku honetan, txikienak, neskak, mutilak, gazteenak, helduak, entrenatzaileak, Xisterako atzekaldean lan egiten duten jendearen arpegiak, denak elkarrekin.
Ba, hori da, ezta. Ez da erretza, ez da erretza. Ostia, niruke zer horretan, bueno. Jetxi, Bai, bueno, banoia. Jetxi egingo da Felix Ispilla ere horratzean lana egiten duelako ere. Eta horra, guztiak argazki berean bat egingo dute. Gazteak aipatu bezala, helduak, Xistera proiektu honetan atzean lan egiten dutenak. Eta horra, Felix Ispilla azken pertsona argazki horretara bat egiten duena. Eta hortxe ditugu aurtengo Xistera proiektu honetan parte hartu duten pilotari guztiak. Bat eginda, Euskal Federazioko presidentea erdi-erdian daukagula, Felixek aipatu bezala guztien laguntzak beharrezkoa izan da. Horra, eskerretik eskubira lehena Felix Ispilla. Eta horra, gazteak, neskak, mutilak, aurrak, guztiak elkarrekin. Aze irudia. Eta orain bai, bertaratutako pilotazalen txalo zaparradarekin agurtzen dituzte gaurko protagonistak eta urte guztionetako protagonistak. Eta guk bai, agur esango dizuegu hemen, eskerrik asko beste behin gurekin bat egiteagatik eta datorren urtean elkar ikusiko garelakoan. Eskerrik asko eta aurren arte, agur! Nik